Jaun Andero Arratsaldeon Zumarragatik. Euskal Herriko itzuliko 3. etapak amaiera Zumarragan izango du. 170 kilometroko etapa menditsua, etapa garrantzitsua, urtengo ekitaldia erabakitzen hasteko. Amaitu diranen berriketak, 3. eguna du gaur itzuliak, baina esan diteke itzulia irabaztera etorri diren gizonek, nagusia lehiatzera etorri diren gizonek gaur dutela benetako aurreneko borrokaldia, gaur aurrenekoa eta ondorengo egunetan. Etorriko dira segidan besteak, hemendik amaitu bitartean ez baita bakerik izango pelotoian. Xabier Sabega, Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Fermin. Gasteizko etapa abiatu da, eta azken kilometroetan hemen esan duguna. Itzulia irabaztera etorri diren gizonek, hasi beharko dute, aurpegia ematen, hasi beharko dute, ez pixka bajaten. Orain arte gutxi ikusi ditugu eta. Esan genezake itzuliak orain arte bi zati izan dituela, lehendabiziko zatia, zatirik gozoena pasa dute, eta orain arte gehien bat txirrindulari bakoitzak duen maila eta izandako aurrekariak aipatu ditugu, baina orain errepidean hasi beharra dago erakusten bakoitzak zen maila duen, eta horretarako gaurko etapa uste dut aproposa dela. Diferentziak txikiak izango dira, azken batean Antiongora 3 minutu eta erdi inguruko lana baitute, lan bortitza hori bai, baina diferentzia handirik ez du ikusiko, baina ikusiko dugu aurrekalde horretan zein dagoen benetan itzulia irabazteko modua. Laster joko dugu zuzeneko irudietara, aurrez gogoratuko dizugu saikapenak zertan diren 3. etapa honetan. Gogoratu atzo etapa Gasteizen Fabio Feline italiarrak irabazi zuela, Matthews bestelako irabazlea atzo 2. izan zen, eta saikapen nagusian Australiarra segitzen du aurreneko postuan. Australiarrak ordea nahiko lan izango du gaur mailotari eusten, handia izango litzateke, Xabier, hemen eguna bukatu eta Matthews podiumean mailotoria soinean duela ikusiko bagenu. Ni harrituko nintzateke, guztiz harrituko nintzateke, bera igueretan eta ondo moldatzen da, baina gaurko iguera oso da bortitza, eta teorian gainera, igueran sartu aurretik ere uste du zenbait taldeek, batez ere Movistarrek, aurreko 2 egunetan ere, ekimena gehien bat beraiena izan da, eta uste dut lasterketa gogortzeko intentzia izango dutela horregatik, Matthews baino zertxo baitu hobeto ibili beharra izango da gaur, lidertzari edo lehendabiziko postuetan ailegatu alizateko. Zumarragan 3. da gaur Euskal Herriko itzulia, aurreneko 83an ailegatu zen ona itzuliko etapa, 2. orain 4 urte, eta baitugu irudiak, ikusteko modukoak dira, orain 4 urteko irudiak, geroxeago eskainiko dizkizuegu, aurrez, atzoko etapako irudiak eskainiko dizkizuegu, atzo gogoratu, iesaldian amets txurruka izan zela, Caja Ruralek ez du barkatzen, Caja Rural ez dago ezer emateko, Caja Rural lanerako dago, aurreneko egunean fraile sartu zuen, atzo amets, eta atzo ametsek, lan zoragar egin zuen, ametsek, mendiko saria lortu zuen etapa amaieran, mendiko mailotarekin daunen bestez, amets txurruka gaurko etapa honetan, atzo iesaldian, aipatzeko abeste Xabiaga, Berbaekek egin zuen lana, Berbaekek gazteak eman zuen irudia, uste dut, gogoan izango dugula. Ondorengo probetan. Goiko mailan eta Worldtouren esan genezake bere aurkezpen txartela atzo egin zuela eta ikusi genuen ze eratako txirrendulari den, mendatetan eta ondo moldatzen dena eta gero lanerako izugarrizko borondatea duena. Nik uste dut atzoko iesaldian lanik gehiena berak egin zuela, etzen gainera nolanahi ere kokiltzen, lanean buruan errelebo oso luzeak eta txandemate indartsuek eman zituen, beraz uste dut hemendik aurrera txirrendulari horrek nolabait ere erakutsi zuela gertutik jarraitzea eta zaintzea merezi duen gizona dela. Horiek atzoko kontuak dira, esan bezala atzo, esprinak erabakitzen beste behin Gasteizko etapa, esprinan ustekabeko iki bat izan genuen, Matthews jotzen bai genuen, guk betzalese uste mundu guztiak, atzo favorito nagusi eta Matthewsek kale egin zuen iketzen izango dugu, 2. egin zuen, ustekabean urrutitik jotzen, Felinek menderatu zuen, Michael Matthews, eta honen bestez, Matthewsek horiarekin segitzen du, 2. saikapen nagusian Kiakowski da eta 3. Fabio Feline, eta segidan profila erakutsiko dizuegu, mendate asko, aldapa asko ditu gaurko etapak, 8 denera puntuagarriak, azken 70 kilometroetan, hasi Urkilagatik, Urkilaga 2. mailakoa da, ondoren Gabiria atzen utzita Antiguako aurreko iguera izango dute, gero Atagoiti, Antigua berriz ere hau edenak 3. mailakoak dira, ez da genik, maila Antigua 3. baino zerbait
gehiago ez zuten merezi, Usabiaga? Penditza izugarria dauka eta txirrendulariak orain dela 4 urte bezalaxe, egitaia bezalaxe, okerro eginda ikusiko ditugu. Kontua da oso laburra dela, lehenen esan dut, gutxi gora bera, 3 minutu eta erdi, 4 minuturen bueltako lan egin beharko dute, baina dozen moduz azkeneko 60-70 kilometroien ezaugarria da, arnasa hartzeko eta esfortzoi buelta emateko inolako aukerarik ez dagoela. Eta iazkoa irudietan 2011an ailegatu zen Zumarragara orain urren Euskal Herriko itzulia, eta ailegatu gaur egiten ari diren, edo egingo duten ibilbidea eginez ailegatu ziren, alegi Antigua aurrenekoz, orain 4 urte sartu zen itzuliak ibilbidean, ikustekoa izan zen igoera, eta ikustekoa Joaquín Rodríguez, Purito Kataluniarrak egunari eman zion errematea, Puritok eta Samuelek lehiastu izan zuten, Zumarragan, Purito izan zen azkarna, eta Purito hemen da Usabiaga, eta Purito zertan den, honean zalantzak izan ditugu, zalantzak gaur argituko dira hemen. Nik uste dut Purito protagonista izan daitekela. Bera gainera bozgorara esan du umore puntu batekin, baina itzuli irabaztera etorri dela. Ege da Kataluniako boltara etzela joanan virus bat izan zuelako, baina altuerako entramenduak egin ditu. Teiden 2 aste egonda eta normalean altuerako entramenduetara oso ondo egokitzen den txirrendularia da, eta handik bueltan gainera. Naiz eta lehiak eta egun asko izanez, maila ona ematen duen txirrendularia da, eta uste dut gaurko egoera bere ezaugarrietara oso ondo ezkontzen den igora dela. Horregatik, beste behin protagonista izan daiteke. 3. etapa honen beste fokuan zuzeneko irudiak eta eguneko iesaldian, aurrekoetan Caja Ruralek gizon bat izan badu, gaur 2 sartu ditu. Omar Frailek gaur ere lasterketa buruan da, eta gaur Caja Ruralek sartu duen bestea Hugh Carthy, Britaniar gaztea, 20 urteko Britaniarra, Caja Ruralen aurreneko urtea egiten ari den mutila. 2 gizonekin Caja Rural gaur lasterketa buruan, hauen laguntzaileak edo kasu honetan bidei lagunak esan beharko dugu, Liez Destra Astanakoa eta Sandi Arme Loto Belizolekoa. Iesaldia eginda, errenta polita lortu du iesaldiak, orain betikoa dago. Atzean, noiz mugitzen diren, zein mugitzen diren, eta ze asmurekin mugitzen diren, ikusi beharko da. Mugituko direla zalantzarik ez daukagu, eta diferentzia ez da inoiz izugarri izan. Beraz, hor argi eta garbi dago, atzo eta herenegun ez bezala gaur eta gogo handiagoa dagoela lasterketaren leian bizi-bizien ibiltzeko. Beraz, uste dut, iesaldiak ez duela bide oso luzerik egingo, azken kilometroetan euren nekeak eta pelotoiaren joak irentsiko duela beraien asmoa, baina uste dut, benetan goraipatzekoa dela Caja Rural taldea egiten ari den itzulia. Lehendabiziko gunean bat, bigarrengoan beste bat, eta gaur 2 ordezkari sartu dituzte. Beraz, uste dut, bakoitzari dagokio mailaren arabera eskatu behar zaizkiola helburuak, eta Caja Rural zer den ikusita helburuak egunero ari dira betetzen, eta gaur bereziki beste egunetan baino kasiko beto gainera. Sailkapen nagusiari dagokionez, Liez Destra da, duen kokatua, lideraren denbora berean dago, Herberetarra, gainerakoak Arme, Carthy eta Fraile denbora galduta daude. Honen bestez, une honetan behineko maiotoria Liez Destra Astanako gizonaren eta izango litzateke. Etapako aurreneko mendatea Azazeta izan dute, Azazeta aurrena, gero Iturrieta, ondoren Urbasa, lasterketa atzerapenarekin da, gaur ere atzerapenarekin, hori bai gaur behin sakana atzean utzita Usabiaga, egan egingo dute, aizea atzetik dutela, ego aizearekin, ikusteko izango da gaur, abiadura, Lizarrustitik behera. Ego aize, zakarra gainera indartsua, eta hori asko antzemango da. Gaur uste dut goizparten ere bizikletan ibili den edozeinek antzeman duela hori, kontrako norabidean asko kostatzen zela aurrera egitea, baina atzeti zenean aixe biltzen direla, beraz atera kontuak, hauek berez izango duten gogoaz gain, aizeare alde baldin badute, gura behintzat ondo baliatu eta abiadura bizi-bizien ibiliko ditu. Hasi da aldapa festa Euskal Herriko itzulian, gaur Zumarragan bihar Arrateko etapa izango da, etzi berriz, ostiralean Aiako etapa, gogorra Aiako Malkartzarrarekin etapa bukatzeko, eta etzi damo, azkena erlojuaren kontra eta berriz ere Aiako aldapatzarrari aurre egin beharko diote, bakarka ordea, larun batean. Gaurko aurreneko kilometro hauetan, esan dizuegu, eguneko iesaldian 4 gizon, Destra Astanakoa, Arme Lotokoa, Caja Rural bilagunekin, Carthyrekin eta Frailerekin, meritua du, Omar Frailek, atzo kakotxartean esan da atxen eguna izan zuen, baina gaur berriz ere atzo ametxek enduzion mailota, soineratzeko,
meritoak egiten ari da Fraile. Horrek erakusten du Omar Fraileren ibilari begiratu ezkero, horrek erakusten du txirrindularitzan zeinen zaila den egunero protagonista izatea. Berak asmoa izango zuen, baina txirrindularitza ezer baldin bada iraupen luzeko proba da eta esportzuak errekuperatzea ez da bat ere erraza izaten. Beraz argi eta garbi dago, lehendabiziko egunean oso saiakera ona egin zuela Omar Frailek eta protagonista izan zen, baina atzo ezinbestean bezperan utzitako indarren falta edo ajea izan zuen eta horregatik ezinezkoa zen berarentzat protagonista izatea. Baina behin atzoko egunean esfortzuak zertxo baita errekuperatuta gaur berriro Jemena eta Adorea lagun izan dituenez, gorputzak ere lagundu dio eta berriro hor da protagonista. Beraz, hor ikusten da zeinen zaila den egunero protagonista izatea, baina esfortzuak errekuperatzen direnean, txirrindulari batek maila ona baldin badu eta gogorik baldin badauka behintzat, hor argi eta garbi ikusten da berriro protagonista izateko modua izaten dela. Beraz, Caja taldea lan zoragarri egiten ari da. Azken batean, taldeko norbaitek sariren bat eskuratzea delako helburu, berdin dio Amertxo Urruka izan edo Omar Fraile izan, eta elkarren lana trukatuz eta bakoitzaren baldintza behar bezala baliatuta, uste dut Eugenio Goikoetxearen estrategia, orain arte behintzat, borobila ari dela izaten Euskal Herriko itzulioren. Elmugarako 96 kilometro pasatxo. Hemen da lasterketa burua, Sandi Arme, Loto Belizoleko, Loto Sudaleko gizona, Caja Rural, Frailerekin eta Karzirekin, eta Astana, Liez Bestrarekin hemen, Palmaresez, azpinaratu berrekoa, Liez Bestra da, Liez Bestrak, Paris Nizan, Dauphinean, irabaz izan du ez da asko irabazten duena, baina irabazi dituen probak entzutetxoak izan dira. Eta hemen, Urbasan aldapa bera azteko prest, pelotila hundia ere, Movistarreko ordezkaritza aurrean dela, jodezagun errepidera Alfonso Arroyo, Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, Urbasa jaizetari gara, lasterketa buruan, esan duzu moduan lau gizon den lasterketa buruan, etapa hasieratik, Hugh Carthy eta Omar Fraile Caja Ruralekoa, Astanako Bestra eta Arme Lotokoa, aipatu behar. Britainiarra Iruñan bizi dela gaztea, aurten iritsi da Caja Ruralera eta Iruñan bizi da. Eta aipatu dugu, haizea orain alde dute txirrindulariek, gogor jotzen du, eta igoeran tarte askotan kontra ere izan dute, bueno, gero azken partean alde, orain jeitxeran ere bat alde dute, eta ziztu bizian doa lasterketa burua. Eta aipatu duzu gaur zalaparta izango dela, horrela, 8 menatel, antikoako igura birritan egoko da, eta, bueno, galdetu diote Katuxako mekanikari bati, ze garapen erabiliko duen pulito gaur, eta berak izan dit, hogeita zortzi erabiliko duela, gezurrik espaitezan, eta zut uste, hogeita eta hogeita zortziko garapena. Mendi bizikletarako garapenak dira hori. Hemen, aldapa behera, Altsasura bidean, pelotoia jauratuta lau gizon, pelotoi buruan, Movistar, gaur ere esan beharko du, Movistar. Eguraldiz zoragarria, zerua urdin, baino bakar bat ere ez da ikusten. Eta hirugarren egunez, eguraldi bikainarekin da Euskal Herriko itzulia. Beharreko jaitxiera du. Aurreneko zatia pasa ondoren, Urbasako mendate honek. Aurreneko zatia sigizagatxa du. Ni ondoren eman egin behar zaio. Zabalako penditzik, zarte honetan, Carthy, Fraile, Bestra eta Arme. Carthy iaz Korea nabarmendu zen, Koreako turra irabazi zuen, eta han lotu zuten Caja Ruralekoek. Koreako turrean iaz Euskaldu batek ere etapa irabazi zuen, Burgos BH-rekin, Juanjo Oroze, berri behitikoa funtzionaru batean omendu zuten, Lizarran Miguel Indurain saria Asia aurretik, irabazi zuen, saikapen nagusian nabarmendu zen, honetan lasterketa buruan den Caja Ruraleko Britaniar gaztea. Etapa bat irabazi zuen, nagusiaz gainera, 20 urteko Hugh Carthy. 170 kilometroko etapa, Urbasan behera doa Euskal Herriko itzulia. Aurten Nafarroan ez da etaparik, Nafarroan egiten ari diren kilometroak, aurtengo ekitaldian, hauek dira. Ez dira asko izango, horren sakana ingo dituzte kilometro batzuk, itxarrira ino joango dira,
Txarrin ezkerrera hartuko dute, Lizarrustirako bidea hartuko du etapak, eta Lizarrusti jetxi bezain laster, Urkilagari ekingo diote Aiatik barrena. Urkilagako igoera, laburra da, bigarren zatia ordea, gogorra du Urkilagak. Behin herritik goran eskubira bihurgune hartzen denean, eta eskubira inbestea, baina behin urrengoa ezkerretara tentetzen da, eta handikan gailurrera bitartean ez da luzea, baina oso tentea da. Gaurko mendate guztiek duten ezaugarri hori da. Luzeak ez dira, baina gaur aizea atzetik izango dutu Sabiaga. Eta horrek asko lagundu. Han gainera, alako, ez da sakana, baina mendi ireki artean harrapatzen du, eta naizeak uste dut kasu honetan alde behintzat bere eragina izango duela. Eta nioen, gaurko mendategiak gehien txuenen ezaugarria horixe da. Mendate oso laburrak dira, baina pikoak dira. Esfortzu bortitza eskatzen dutenak, baina iraupenez laburrak. Lehen esan dut, Antion, orain urrena igo zutenen ere oso denbora tartetiki behar izan zuten, hori bai, erabakigarria izaten da, beti ere helmugatik hain gertu egonda bizi-bizi igotzen dutelako, baina kontutan hartu du, 2011 urtean Euskal Herriko itzuli igo zutenean, Burrito Rodriguezek 3 minutu eta 20 segundu nahikoa izan zituela Antioko aldapatxoa igotzeko. Hornerrek 3 minutu eta 23 segundu behar izan zituen, jarraian Samuel Sánchez izan zen, gero Kloden eta Kunego ere, baina denak ere 3 minutu eta erdiz behera bota zuten Antioko igoen. Beraz, Urkilagak eta biak luzexeagoak dira, denbora gehiago beharko da, baina ez dira denborak egiteko mendateak ez dira. Nik uste dut edozein eskalatzaileak eta batez ere Nairo Quintana behintzat iraupen gehiagoko mendateak behar zituela bere eskalatzaile doai bikainoiek erakusteko. Luzera zantzeko, 2 kilometra ailegat ez dira, aldapatxoak dira. Mendateak baino aldapak. Hauek baloni aldean eta muñoak izango lirateke. Garzi Fraile, Kajarroleko ordezkariak, gaur ere lasterketa buruan. Santurtziarra aurten itzuliari da egiten. Ia bigarren egunez iesaldi harrapatuta, iazko gorputzaldiaren aldean aurten beste zerbait ari da erakusten. Omar Fraile. Sandi Armek iaz giro egin zuen, iesaldi bat harrapatu zen iazko giroan, eta gero Suitzan ikusi genuen, 2 egunetan Sandi Arme alde eginda. Lief Vestra esan dugu, Palmares ez daudela hemen jantziena. Ez da irabazelea, baina gaire politak dauzka. Eta Paris-Nizako gizona dela esango nuke Sabiaga. Astebeteko lasterketarik kutxunena Paris-Niza du. Bigarren egina da Paris-Nizan, beste baina aurreneko marretan sartutakoa da, protagonista izandakoa da Paris-Nizan, Poldesen lan harrigarria egindakoa da, Lief Vestra, Bilboko etapan kanguren igotzen agerralditxo bat egin zuen Lief Vestrak, Pakan Soreilen egin zuten urte asko Vestrak. Horten komeria batzuk izan da, Erno Adriatikon izan zen eta Terminiloko etapan erretiratu beharren izan zen, Terminilon amaieran oso eguraldi txarra elurrara izan zuten, Nairo Quintanak emandako erakustaldi hartan eta gaixorik zegoen eta Kataluniara ez zuen joaterik izan. Katalunian gogoan izan behar da, lehen urtean, azken etapan iesaldian sartu eta etapa garipena lortu zuela Lief Vestrak, aurten gainera otsail amaieraldera entrenatzen ari zela, erori eta bere prestaketan halako gorabehera batzuk izan ditu. Eta esango nuke bere kirol bizitzen ere ezaugarri hori bat duela. Batzuetan oso maila ona ematen du eta Paris-Niza da batez ere horren lekuko, baina beste batzuetan teorian ondo ibili beharko lukeen kasuetan ez da bere mailara ailegatzen. Horregatik lider sendo bat izateko nortasunik ez dauka, baina sasoiko dagoenean maila honeko gizona da eta edozein liderrentzat oso makulu garrantzitsua da Lief Vestra. Esperientziaz jantzita gainera, 32 urte ditu eta uste dut itzuli handietan eta Ibariri laguntza on emateko moduko gizona dela. Holanda. Aurten agerraldi batzuk izan ditu, Daunen, Katarren, Katarreko agerraldia meritu handiko izan zen, azken zatian jo baitzuen Lars Bon eta Mati Brechelekin. Eta
infarto handia izan zen ja, mugitu zen Askanako herberetarra. Gero Rojasek amaitu zen etapa garaipenarekin. Hauek etxera bukatu dute. Bai, Fermin. Orain sakanan, aurrera, Alfontxo. Horitzea sakanan Altsasu pasatzen, etxarrira bidean, eta orain haizeak kontra dute laurek. Pleuak ematen ari dira, eta haizea kontra, eta nabari da, gogor jotzen ari da. Den alde izan dute jaitxira, baina orain, jaitxi, Altsasu heldu eta berehala kontra jarri zaie haizea. Laster izango dute alda, Alfontxo, basai. Bertzera izea atzetik, izango baitute hor etxarrin ezkerrera egiten duten Sandonato beriain mendia hundiaren begiradapean Euskal Herriko itzuliko 3. etapa. Hauek ere jetxiera amaitu dute. Lasterketa buruan 4 gizon, pelotoia 3 minutu eta 9 segundora, pelotoia gor mantendu nahi ditu aurreneko etapa bezala. Movistarrek kontuak adurretik ondo atera eta dauzka. 3 minutu, 3 eta erdi, gehien jota utz ditzake. Hortik gora nekez egingo du eta orain nekezago ibilbidea ere kontra izango baitute aurreko 4 lagun hauek. Altsasutik, Urdiaina bidean, Caja Rural, txinguran dabil hemen Caja Ruraleko arduradu nagusiak, hemen ingurukoak dira. Eskizabel da kompainia. Eskizabel da, Juanma López eta Erote Altsasun, hor dute arbela. Bakar bat despistatza baldin badabil ere. Eta Movistarreko Izagirtarrak ere txinguran dabiltza. Gaur egon, ez dior baiz egin bizi. Gorka Ziordin, hemendik gertu, eta Arabalderago, Jon, agurainen, euren entrenamentu eremuak dira hauek. Eta gero beste aldera pasatzen direnean, Gipuzkoara pasatzen direnean ere, ondo beraien gauza bera esan Aioterriaren inguruan ibiliko dira. Gaurko ibilbideak goientzat ez du inongo sekretu. Txoko guztiak ezagutzen dituzte. Hiru minutuko errentarekin Elmugarako 88 kilometro terdira itzuliko 3. etapa, Sakanan Barrena tartetxo bat iragarkientzat berehala gara betritzen zuekin. Hor da pelotoia, 3 terdira orain pelotoia. Elmugarako 85, Sakanan Barrena Euskal Herriko itzulia. Aurten goratu itzuliak ez duela Nafarroan etaparik. Gaur etapa aldapatxoa dute, batez ere azken kilometroetan, azken 70 kilometroetan sartzean aldapa izango dute, ordekan lan gutxi geratuko zaie gaur Zumarragara bitartean. Gaur nagusia lehiatzera etorri direnen eguna da, gaur hasiko da benetako festa, gaur aurrean behar dute ondo direla Quintanak, Puritok, Kiakouskik, Molemak, Pinotek, Perodek, Garderenek, Kalanskik, jende asko behar du gaur aurrean. Gaur eta Iar eta Etzi. Nairo Quintana, favorito nagusia. Nairo Quintana orain 2 urteko itzulia irabazita da. Nairo Quintana sasoi betean etorri da, berak dio 100% ez dagoela, ez da harritzeko 100% ez egotea, baina Nairo Quintana 75-80 dela ere aerio handia da. Mendatea diren kasuetan bintzat bai, mendatetan izugarrizko maila dauka, berazko handia dauka. Eta egia da, behar bada Euskal Herriko itzulien topatzen dituen mendateak baino luzeagoak beharko lituzkela erraztasun gehiagorekin nabarmentzeko, baina aldela berez favoritu den gizon bati erraztasun gehiagoretzezki eman behar baizik eta aldela ikuskitunaren saritan oztopo jarri behartzezki. Beraz uste dut Nairo Quintanaren inguruan asko mintzatu garela,
baina berarentzat, ibilbideari dagokionez behintzat, gaurkoa eta ostiraleko etapa baina proposagoa dela biharkoa, hau da. Arraten gora, mendatea luzeagoa izanik eta mendate tentea izanik, uste dut arraten gora errazago ikusiko ditugula bere eskalatzailetoa bikaina. Gaurkorako, igoeran aurrean izatea ezinbestekoa da, baina jaitsieretan teknikak ere garrantzia badu eta horretan uste dut Kiakoski, munduko txapelduna eta Purito Rodriguez bera gehiago ere izan daitezkela, errematatzaileagoak direla. Eta izan gehiago ere badira, gaur aurrean azaldu beharko izen gehiago ere bai. Mikel Nieve kontotela hori bil behar du gaur honenen inguruan. Maikak ere bai, Arredondok ere bai, Billermozek ere bai. Ale, Nairo, ale! Bizikletaz aldatu du, Nairo Quintana. Bizikleta aldaketa gorantxe. Zerega, sarri ari gara ikusten, da zer esana ematen ari dira bizikleta aldaketak. Direlako motorroiek ezagir ba. Oto diren eta? Berriz ere, mailaren gainean jarri dute gaia. Epaileek badazpada bintzat azterketak egiten dituzte. Aurreko astean lekip, kirole unkari frantziarrak. Egintzen erreportajea, bizikleta horiek ekoizten dituen Bulgariako gizasuneren baten hitzekin, antizen erreportajea eta aspaldian erabiltzen dituztena, motor txikiak dituzten bizikletak territorian. Sinisteak ere, baina... Ez dut siniste, nik ez dut siniste. Baina utziko dugu, bada ez bada usariaga. Hemen badakizu. Askotan gertatu zaigu. Sinistu ez eta gero, sinistu beharra... Gero jan beharra izan. Etorri. Gero jan beharra izan. Gordin. Orduan, baina hor jarriko dugu. Hemen dira Kaja Ruraleko mutilak, biak ere mutil garaia, frail dezagutzen genuen, Karzi, ziketa gainean, gaur ari gara ikusten aurrenekoz. Goratu aurrenek urtea duela Kaja Ruralekin. Hugh Karzi, Britaniar gazteak. Hor da pelotoia. Eta parte horrein lasai. Eta... hori zei dio errentak ere. Pelotoia ritmoa mantxotu egin duela. Igor Antov pasada pelotoi burura. Kaiku atxean utzi, etxarri aranatza ailegatu bezain laster ezkerrera hartuko dute. Eta guri hartuko dute. Izarrustik etxi eta Urkilagari ekingo diote segida. Urkilaga, orain horrena itzuliak 2009an igo zuen eta Urkilagan buruan da bilen bat zantzen lasterketa buruan ibilitzen talde zorka izan ere. Orduan, Anpor egin zen. Debut urtean, 2009an. Aitor Hernández, Gorka Izagirre eta Bingen Fernandez ere, egun hartan, iesaldian ibilitzen. Iesaldiak harapatzen zituen horietakoa, baina azkenerako horretara jarri zen, iesaldietara, Bermeotarra, gaur egun, Kanon de autoaren volantean dabilen gizona, geroztik ezautziagatik pasa itzulia. Eta Urkilagan lasterketa buruan Aitorren nantzen. Eroriko izan da, tropel herrian, tropel nagusian erorikoa. Movistarreko bat. Aztekaldean. Lengo bizikleta aldaketa. Nairo Quintanak egin duen bizikleta. Taxoko bat lurrean dago. Eta Frantze lehizeko bezaz, ikusten Patrixako batu bizitzen. Eta trekeko bat ere uste dut minartuta dagoela. Frantze lehizkoak atera da, altza da, baina... Watson da trekekoa. Bai. Eta herriaren izan da, Katuxakoa Kolovnev. Berriz Petro. Trae para poner Reikanen acá. Y este sí que se ha hecho daño, Reikanen txapelduna. Ha hecho daño este, Bai, eta hori kolpe handi xamarra duen seinale,
No te muevas. Atuxakoak, elastikoak goiti bera, kolonefek goiti bera utzi du, Eskuidore bat izan da, hor eskuidore bat izan da. Beroriko izateko. Acevedo, Pelotoia lasai da orain. Vale, tráeme, ponte el collar, Kanen, aurrea xao kolonef. Pide ambulancia. Vale. Ikusi nahi ez genituzten irudiak dira hauek. Sarri. Bizarrak. Con el guante Hor da, Beriain da sakana. Egunero, izan dugu erorikoren bat. Eroriko tontoa gainera, aurreneko eguneko ez. Eguneko larria izan zen, eta gainera, han eroriko izatea, ez da harritzeko usabiaga. Sprint baten atarian izaten den zalaparta eta eromena, hor non baina atzor bulgak eta erori ziren lekuan. Bai, oso desberdinak izan ziren, bai. Bulgak ertiatu nintzen gero. Zuen etapa bulgak atzo betetzea zuen, eta gara. Zuen ondo ospatzerik izan. Lenda biziko eguneko larri izan zen, gerora gainera eta gaurko ere. Bai, hauek normaltzat hartu genitzazke. Hauek lasterketetan askotan gertatzen dira eta askotan txirrendulariek eurek egiten dituzen akats, hutsegite edo erlaxatzeagatik gertatzen dira, baina lenda biziko egunean eta antolatzaileek hala onartu dute gainera, akatsa beraien izan zen, akats larria gainera. Azazetan gaurko etapako aurrenekoan Fraile izan da lasterketa buruan. 6 puntu gehiago beraz Fraileren zat. Atzalmetxek maiota kendu egin zion. Bera entzan nahi duak Fraile nonbait mendiko maiota. Iturrietan 10 puntu, beraz 16, jada 16 baditu. Aurreneko 2 mendateetan hartuta Frailek. 3. mendatea Urbasakoa izan da. Eta beste 10, Urbasan 26 gaur Fraileren zat. Horrengo aurkilaga izango dute, 2. mailakoa. Etxarrin da, bidegurutzean da pelotoia, oraintxari dira ezkerrera hartzen. Kolonez. Ezkarrantlean galante hartu du, maiota era urratuta darama. Hautsita. Etxarri ikusita usabiaga. Etxarriarrak datozkigu gogora, orain dela gutxi arte pelotoian protagonista haundiak izan diren Egoi Martinez, Gorka Berdugo, eta pasaberri diren herrietakoak ere bai, Florestarrak, Gorka Zanza, Urtasun orain martxan dabil, Japonen, Pablo, sakanak eman dituen fruituek dira hoiek. Santi Crespo, orain dela urte batzuk, Antxasokoa, 50. markadan, Vitalizion eta Ebilitako txirrendularia. Gaur egun Espainiako aukeratzaile den Mingezen aginduetara. Eta hemendik ez apartekoa, Josu Sarrita bera, gaur egun Movistarren autoan zuzendari lanetan ari dena. Eta pikin bat Irurtzen alderago jota, Imanol Erbiti, jatorriz, ez da Iruñean biziren. Eta alderantzizko bidea egin da, Alberto Martínez, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendularia, gura izatez errenteriara, eta sakanara joan zen bizitzera. Lizarrustira bidean, lasterketa buruan, Caja Rural bi lagunekin, Loto Sudal, gizon batekin eta Astana beste batekin, Loto Sudal egatzo berbaek izan zen buruan, gaur, Sandi Arme, Liez Destra, Astanako Herberetarra, bi garaipen izan zituen, aurrenekoa Kataluniako boltan lortu zuen, 2. Dofinen, Horuz de profila. Aurreneko erdia gora beratxoa eta 2. gora beratxoagoa, hautsiagoa.
Etapa laburrak, baina tenteak dituzte. Bigarren zatian, etzanena, atagoitikoa. Gazti gora, ekingo jote atagoitiko. Sandonato, Beriain. Dios del Tente, Dios del Dotore. Rural taldeak beste albiste on batzuk izan ditu iesaldian sartzeaz gain orain dela gutxi eman dute. Sergio Partilla lehendabiziko egunean helmugarako 5 metro falta zela izandako erori larri hartan kaltetuen izandako txirrindularietako bat izan zen, eta taldeko medikuak Gileno Perutzik orain gutxi eman dituen albisteen arabera hobera egin du. Berarekin hitz egin omen du eta gaua ere ondo pasa omen du, oraindik ez diote bakuntzarik eta usturuetatik eta horrek ez du hainbeste okezkarik sortzen, baizik eta berak arnaz hartzerako nonbait lehen odola bota egiten zuen 600 mililitro bota omen ditu guztira, baina orain hemoneumotorax ez omen dauka, hobera egin omen du eta soilik neumotorax omen dauka, baina azken batean hitz tekniko hauek alde batera utzita medikoak esan du hobera egin duela Sergio Partilla. Animo bera. Hor lanak, estatina izango ditu Zauriaga, estatinaren belaunak izango ditu lanak. Postura oso txarra izan du. Beranburu hausi baitu. Txikitu egin du esan dutena. Eta txirrendulari batek zer erabiltzen baldin badu eta... Saietxak eta jarriko zaizkio. Saietxi dira, baina jarriko zaizkio. Saietxak tibia ere jarriko zaio, baina belaunburua. Belaunean hori baina askoz ere arazo gutxiagorekin izaten dira kontromalaziak eta belaunburuaren azpien dagoen kartilagoa zertxoait azten denean eta ez mina handirik, baina oso latosoa izaten da. Belaun inguruan izaten daen lesioa, eta behin belaunburua utzi ezkero pentsa hor zenbat joku egin behar izaten duen, zenbat aldiz egiten duen harik eta berbera belaunak eta belaunburua usteak estetinari tamalez burua uste izugarri ekarriko dizkio. Ea osatzen den, hori opa diogu bestela, pentsa astelehenean izandako akatsak zen olako ondorioak utziko dizkion teorian txirrendulari bati behintzat. Ez genuke nahi, baina arrisku horretan da Peter Estetinean estatu batu barra. Lizarusti, garrea jakina alde honetatik. Zaitasun gutxi dauka alde honetatik. Ikusatik gora zenbat izango ditu 8 metro. Lizarrustin bestaldetik igota orain horrena itzulia epatu dugun bezala, 2009an urkilagan izan zen, eta hurrengo egunean bilatu ertara, ontzen itzulia, egun hartan igo zuten eta berriz Aitor izan zen urkilagan bezala Lizarrustin puntuak hartu zituena. Gaur egun ziklokrosean buru belarri murgiluta dabilen Ermuarra, Aitor Hernandez, Euskadirekin ibilizen urteetan naharmendu zen, eta Lizarrustin alde honetik usabiaga eta zuk ere gogoan izango duzu. Zegaman, Euskadiko itzulia hasi zenean, pasa zuten, eta Palazin eta Eskartin izan ziren, lasterketa buruan. Antxe tifosako bihurgune hartu eta zatetik gogorrenean jozuen, Palazinek Eskartin irtentzen perotetik bere bila eta biak elkartu eta jetxera harrigarri egin zuten, eta gaur bezala, gogoa izea hundia izan zuten aldea, atietura hundian. Burutu zuten Zegamaren jokoa. Lizarruzki oso sigisa gertu eta gainera eta ondo ezagutu ezkero behintzat min eman dezaken mendatea da. Bihurgunea oraintxe eskuira, oraintxe ezkerrera eta Palazinek ezer ondo ezagutzen baldin batzuen parengoiek ezagutzen zituen eta bera ausarta ere bazen, teknika onare bazuen eta bazekin bai zer non egin behar zuen. Hemen dira Movistarrekoak. Kontrolan handia ari da egiten Movistar, taldea nekatzen ari da Jose Luis Arrieta, baina helburua handia da. Azken garaipena dute helburu eta horretarako ez du lotxarik izan. Ardura hartu eta lanean talde osoa eguna joan eta egun etorri jartzeko. Gaur gainera, iesaldi horrek diferentzia handiagoa izan dare, ez zioken aparteko kezkarik sortu behar inori, horrelako iesaldia diferentzi gehiagorekin ere iaia bere kasa erortzen dira, baina kasu honetan pelotoia kezka baino gehiago uste dut lasterketa gogortzeko gogoa
erakusten duela. Movistarrek eta Beñat Intxaustigar abiatu aurretik berak esan du gainera lasterketa Nairo Quintanaren mesedetan gogortu egin nahi dutela. Bestela badakitelako jakin gaur daude mendatetxo hauetan oso denbora tarte txikien igotzen dira eta diferentzia handiak lortzea ezinezko dela. Hori areagotzeko lasterketa gogortzea da irten bidetako. Eta akideok, lehen erorikoa izan duten Petrov eta Kolovnev, orain uneontan tropelean sartzear dira. Petrov sartu daiaganik eta metro gutxi falta zaizkio, Kasuxako Kolovnevi, mailota eta tierrak, eta benetan golpe latza jaso du Alexander Kolovnevek. Gozo doaz, haizea atzetik dutela, hemen ematezpade errepideak ora egiten du. Eta bentsa hartuko dute bihurgunea eta hasiko dira Uzarrustik alde honetatik duen zatirik gogorrenean. Hauxe da, Kifosa, gare bateko lantegia, Kimika Forestal, legia. Bentsa, Ia 4 minutura. Pelotoian antzematen da haizea alde dutela. Txirrendulari baten erreleboa nahikoa da diferentziari hainbestean eusteko. Igor Anton bakarrik ari da, ia ez dio beste inor txandarik ematen, eta hori neurri batean da, haizea alde dutelako eta esfortzuari askozer iraupen gehiago eman dakiokelako. Haizea kontra joko balu, batetik abiadura motelagoan ibiliko lirateke eta abiadura hori eusteko erreleboak beharko lituzkete. Haizea alde dutela, erritmo biziago izateaz gain txirrendulari batek ere abiadura altuari erraz eutsi diezaioke. BMS-ko gizonak, BMS Bankarderen du, BMS Samuel Sánchez du, zertan ote da Asturiarra? Zertan ote da? Boltan putzik eretzen ibili, baina erne Samuelekin erne. Nik ez toka konfiantza handirik, ez toka konfiantza handirik. Etzet iruditzen orain 4 urteko mailan egongo denik, orduan Puritoren atzetik 2. postuan sailkatu zen, orduan aurrean zen, orduan, baina 4 urte behin 34 aurrera, ez kasu guztietan, baina... Garaipeneako etzet iruditzen, baina etapa borroken saltzan ibili daiteken... Zut ikustenik, baina litekena da, euskalo. Dierra, llegatuko da itzulia arratera. Arrate izan du Samuelek Euskal Herriko itzulian elmugarik kutunena, maitzarik onenak eman dizken elmuga, iaz ere itzulian etzen puntuan eta arrateko etapan onenen inguruan ikusi genuen. Hori ala da. Aurreneko etapan onenen inguruan izan Samuel, beraz laster jaingo dugu zertanen Mendator Kolonel. Ale. Errastiko aldatu. Arden, klasikoetan da espezialista, munduko txapelketetan ere bai. Esango nuke batez ere. Alexander Kolonezek askotan gainera podiumean sartzeko aukera hundirik izan ez duen arren, gero sekulako munduko txapelketak egiten zituen. Esan nahi da, etzela agertzen favorituen zerrendan, baina gizon hori 2 aldiz 2. postuan sailkatu izan da munduko txapelketan. Aurrenekoz 2007an eta 2. 2009an. Nafarroako errepidetan da Euskal Herriko itzulia. Aurten kilometro gutxi ditu Nafarroan etxeko lasterketak. Nafarroako etapa bukatzeko 71 kilometro. Buruan 4 gizon. Hasieran egin da iesaldia. 4. kilometro inguruan irten dira pelotoitik Bestra, Arme, Garzi eta Fraile.
Zubiara sartu da zatiri gogorrenean, gogoratu Lizarrusti ez dela puntuagarria. Lizarrustin esan dugu orain urrena 2009an atan aldetik igota, Aitor Hernandez izan zela lasterketa buruan eta aurrez berriz. 74an Txomin Perurena izan zen Lizarrustin, medate pankartan aurrena pasazena. Urkillagan puntuak izango dira. Bigarren mailako mendatea da Urkillaga, beraz aurrengo 6 puntu izango ditu. Orain arteko puntua gogoratu, Frailek bildu dituela, 26 baditu da. Eta Urkillagan laugarrenez izango dugu gaur Euskal Herriko itzulia. Fermin Alexander Kolovneven datuak eman ditugu, bere palmareseko datu esanguratsu batzuk ez guztiak, baina Alexander Kolovnev segurazki jende askoren belargietara beste afera batengatik ere ailegatu zen. 2010 urtean, Lies-Baston Liesen, Alexander Vinokurovek eskupekoa eman ote zion eta ez ote zion nazioarteko txirrendularitza elkargoa berak ere ikertu egin behar izan zuen afera hura, eta Alexander Kolovnev tamalez afera itxusi hartan protagonista izan zen. Begira Imar Zubeldia, pelotoi burura etorrita. Bere gurpilean Fran Eslek eta atzerago Bauke Molema, nik uste dut Trek taldeak salkapen nagusirako gizon hori izango duela. Arredondore ondo kokatuta, beraz Trekek ere gaur zerbait egin nahi du. Movistarrek darama agintea, baina aginte horrenpean ez dute besteek guztiz itzalean egon nahi. Kiakoski munduko txapeldunare bai, erne gizon horrekin gaur. Fermin, gaur uste dut, gizon oso lehiakorra da, eta gaur uste dut intentzio berezi izango duela etapa garaipena lortu eta elastiko hori ahazteko. Bai, lankideok. Aurrera, Alfonso. Gurekin dugu Jose Acevedo, Katusako zuzendaria, buenas tardes. Chapa y pintura. Bueno, esperemos. Cuando ves los daños, tiene dolor en la pierna y en la espalda. El caso se quedó sin mayor, así que el golpe ha sido bastante fuerte con la cabeza. Espero que recupere. Ahora veo una parte difícil de la etapa, va a ser complicado para hoy, pero esperemos que para mañana esté recuperado. Está hablando mucho de hoy de Purito. Bueno, Joaquín lleva desde terreno sin correr, una semana parado por estar enfermo. Pues la etapa que nos va a quitar las dudas. Esperemos que sea en los primeros puestos. Vale, gracias. Acevedo. Duan, kolpeatuta beraz, Kolovnev. Bai gaur, geratzen diren kilometro hauetan, nahiko lan izango durain. Zerotian izango den mugimenduari eusten Kolovnev. Zerrek atzo etapa irabazita da, Felinerekin. Eta Movistarrek irabazi nahiko du. Movistar lan handiari da egiten. Bilbotik atera zen ezkeroztik Movistar kilometro askori da egiten perote buruan, horrengo sariri gabe da Movistar sari potoloa nahi du, baina iruditzen zai sari potoloaren aurretik etaparen bat ere belegan nahiko du. Eta nire ustez aproposena biharkoa da, gaur baino gehiago. Gaur uste dut Nairo Quintanak ez du gainera erritmo aldaketa oso bortitza, badira mendate laburretan bera baino gehiago direnak. Purito Rodríguez oso ondo balego, uste dut, harentza dela benetan, Antio oso mendatea proposa. Kiakoskirentzat ere bai. Nairo Quintanak arnasa luzeagoa behar du da. Esfortzu iraupenez luzeagoa behar du benetan bere maila erakusteko. Eta horretan, bukerarik onena bihar arratek eskainiko dio. Gaur ere biztan da saiatuko da, etapa garaipenan lortzen, baina goitiperakoan uste dut, Kiakoskik oso teknika ona duela, oso ondo jaisten duen gizona da munduko txapelduna, etapa garaipenen lehian beti, batzutan alperrik ere ibiltzen denek gizona da, eta bai Purito, bai Kiekoski, Simon Spilak ere kontuz, Simon Spilak bera ere jetxira bihurgunetxuetan eta ondo biltzen den gizona da. Eta baina, bestea, gutxi aipatzen ari garena, Dani Moreno izan daiteke? Abiedura kolpe bortitzatu Dani Moreno, gigoera hauetarako oso aproposa da, Dani Moreno bera ere. Hori behar da batez ere, eta gero, jetxiran, batek 3-4 segunduk atzerapena baldin badu hori guztia konpontzea zaila. Beraz, Nairo Quintanaren zatu uste dut aproposena biharkoa dena. Eta hortxe dute eskubialdean, aiako igoera. Lizarrustin behera, lasterketa burua. Eistearekin bat eskubira hartuko dute, aia uzorako bidea hartuko dute. Kaseratik gorako bidea,
Hementxe eskubira eta aldapa, Urkilagako aldapa puntuagarria, nebestez buruarentzat. Eta horrentxe, esan digutenez, Goatxon erretiratu egin da. Koronarekin batera ikusi dugun gizona, erretiratu egin da. Trekeko mutila. Hemen Omar Fraile 26 puntu ditu, oraingoz. Omar Fraile gaur dituenak. Horatu. Niko sariari da lehiatzen Omar Fraile. Taldekidea Hugh Carthy, 20 urteko Britaniar gaztea. Iaz Koreako turra irabazi zuen. Eta bere herrialdetik kanpora ateratzeko aukera aprobetxatu du Carthy. Talde txikietan bilida orain arte, ez da hundia, baina kontinental profesionala da, orain arteko taldea kontinental izan ditu, Carthy. Sandy Armel, Loto Sudalekoa eta Liez Destra Astanakoa. Saikapen nagusian lau hauetan aurreratuna Destra da. Matthews lideraren denbora berean dago, Herberetarra. Aiara bidean. Guera gozaterik gozoenean. Eko aiara bidean, Zabiaga. Bakarren bateko hori pentsatuko du, Aia ez aldaba ostiraleko etapa eta larun batekoa. Atango aian da, une honetan lasterketa eta itzulia Eko aian amaituko da. Horri iruditan izan dugun, Goatxon, trekeko gizona, erretiratu eginda, esan dizugu. Bat gutxiago honen beste, 129 lagun geratzen dira Euskal Herriko itzulia, 3. etapa egiten ari denean. Zumarragara bidean da gaurko etapa aldapatxua, orain aldapa izango dute. Ordekan kilometro gutxi igatuko zaizki gaurko etapa hau egiteko. Liez Destra, igotzaile polita da, erritmo aldaketa haundia duen gizona da, erlojuaren kontra oso ondo modatzen den mutila da Liez Destra. Nik uste dut erregulartasuna falta zaiola gizon honi. Bestela Bradley Wigginsek izan zen urte zoragarri hartan, Paris-Nizan eta kontra egin zion, 2. postuen sailkatu zen, eta Paris-Nizan 2. izan den gizon batek maila ona dauka eta oreka behar du. Erlojuaren kontrako saioaz gain mendatzen ere ondo ibiltzea ezinbestekoa delako, baina oraintxe gora, oraintxe bera, nahiko gora bera gehiegi izaten duen gizona da lider sendoa izateko. Akanso lehilen bai, talde ura Astana baino talde apalagoa zen eta lidertza berari ematen zioten, baina Astanan batzuetan gaur bezala askatasuna du. Etapa garaipenaren eizean eta ibiltzeko, baina normalean bestela talde buruen mesedetan lan zaila egiten dakien gizona da Liez Destra. Iaz Kataluniako bolta polita egin zuen Euskal Herriko itzulira gauza aipagarriak egiteko asmoarekin etorri zen, sartzen elkarrizketa batean eta gero zer da eta horrezuko etapan erretiratu egin zen. Hemen aldaketa izan da orain. Castroviejo, Jonathan Castroviejo jarri da lanean. Erritmoa segurazki iziagoa. Etzean Jose Herrada, gero Igor Anton eta indartsuenak atzerago daude. Gaur ondorengo kilometroetarako utzi dute Gorka Izagirre berare, atzerago datorretan. Jonen aurrean, ikustu ere. Bi anaiak, zaharrena eta gazteena, Ormaiztegiko bi semeak elkarren jarraian. Pelotoi buruan denak ere. Ondoren Etisekoak, Kiakowski, munduko txapeldunare belarriak beti bezala erne dituela. Beti bezala. Beti, Fermin. Beti bezala. Eta gehiegi bezala joiten zait, Zabiaga, bueno, ez ezaguna zarenean eta
hor nonbait, baina gaur egon uste dut Jakowski pelotoian baduela bere lekua, baduela estatus jakin bat, eta alere juvenil bat balit bezala dena lehiatzen du Jakowski. Ni ere hori iritzitanak. Uste dut bat gaztea denean eta agintarien, zuzendarien, arduradunen konfiantza irabazi behar denean ona dela. Eta bat gaztea denean lanerako gogoa izaten du, eta bai goruntza, bai erlojuaren kontrako saian, bai esprintean, bai taldekiri laguntza eskaintzen denean aritzea ona dela. Baina behin, norbera bere leku hartu duenean, eta Michael Kwiatkowski txirrendularitzaren pulpitu hartu du lekutzat, maila oso naduelako, baina uste dut, batzuetan, ez dut esango etxe kalte, baina alferri xamar ere alegin asko egiten duela. Esprintean sartzea, atzoko etapan esate baterako, uste dut, garaipenerako, naiztak gertu izan zen, baina berak badaki, zaili izango duela, gizon azkarragoa badirelako, eta azken helburua, salkapen nagusia baldin bada uste dut hor, indar tanta horiek beste zerbaitetarako gorde beharko lituzke. Zatiri gogorrenean da, lasterketa burua, Urkillaga laugarrenez ari da jogotzen Euskal Herriko itzulia. 81 igo zuen aurrenekoz Johan Bruynel izan zen lasterketa buruan. Bigarren igoera 2004an egin zuen Jan Poit. Eguneko iesaldian bera bakarrik pasatzen Urkillagatik aurrena, eta orain aurrena 2009an. Aitor Hernandez izan zen lasterketa buruan. Aitorrek ziren Bingen Fernandez eta Gorka Izagirre. Aia auzoa. Irudi bikaina, lasterketa burua eta pelotoaren aldeko aldea ikusteko. Irudia ingurua ere ala delako, zaila, dena esaten hasita. Hala da. Suitzan Turren eta Romandian eta baina baina aipatzen dugu. Paisaiaren garrantzia irudiak epaitzerakoan, haien inbidiarik ez dutena dira hauek. Bide bazterrean sasi gehiago egonen, Fermin. Bueltan ematein beharko duzu. Desbroza horretu. Laukote hautsi eginda. Garzi ezinean. Eta armere justu xamar. Dale, con aquello próximo, Dale. Hauek gain gainean dira. Gain gainean. Beste 1 metro eta pankarta hor txikusiko dute. Ja, Bestra, Omar. Orain artekoak Omarri bildu ditu. Bai, Omarren zaizan dira. Omar Fraile Santurtziarra. Lasterketa buruan, Urkillaga gainean. Liez Bestra berarekin. Bestra askotera errazago doa. Ia nahi gabean pasadu, hor tratua egina zegoen, tratua edo esan dezagun. Da, ez dio lehiatu. Hori da, Bestrak ez diola lehiatu, baina Bestra askotera errazago doa. Arme eta Karzi. Etxera azkarra dute orain. Etxera azkarra. Eta Castrovejo, honetan ari da espezializatzen, zerrega. Castrovejo errojoaren kontako espezialista pekoa zen. Eta leheno lanarek gehien bat ordekan egiten zen, baina orain ibilbide gogorra denean ere, oso maila honean ibiltzen da. 3 minututik behera langa, berak bakar gota du, Pasaberritan, lapa gora larri maitzen, baina azken urte hauetan, honetan ari da trebatzen Jonathan Castroviejo bizkaitarra. Txirrendulariagoa da orain, esan ganetzake, lehen osoagoa orain. Bai. Orain talde bati ekarpen gehiago egin dakioke. Leheno erlojuaren kontrako saioan, batez ere saio laburretan ibiltzen zen oso ondo eta maila honean, orainan luzeagoetan ere bai, eta etapa gaiztoetan ere pentsa talde baten mesedetan zenolako lana egin dezaken Castrovi. Movistarreko 8 doa, zerote buruan. Joni Zagirre eta Beñatin Txausti dauzka, Pintanak, azkenerako. Gaur borroka handi izango da kokapena topatzeko, Kokapena antiguan, kokapena oso garrantzitsua. Eta horregatik, Joni Zagirre eta Beñatin Txausti aipatu dituzulako, aipatu dut hori, haien lana gaur oso garrantzitsua izango delako, haiek
talde horretan mintzat, haiek bizitu beharko dutelako erritmoa, eta pelotoia alik eta luzen eraman, inguruan, enbarazu egiteko moduko egoeran, Nairo Quintanak aldela behintzat inorrek zateko. Horre energia asko joaten da gero. Nairo Quintana antiguan gora errepide txizezatzen. Belarretatik ere ikusi genuen, Zediaga? Ostegunean egin zuten entramentu saioan. Eta erraz somatu zen, Fermin. Errazaki, esango nuke. Nairo Quintanak okerrez panaiz, hau du denboraldi hasierako bere sasoialdiaren azken lasterketan. Gero Kolonbiara joatekoa da, Frantziako turra prestatzeko. Frantziako turrean argideak izango dituela eta han lasterketa pare bat ere egin zituen, Tirrena Adriatiko eta Euskal Herriko itzulia bitartean, beraz, garaipenak lortzeaz gain, ezaguerare hartu du, uztailean izango dituen oztopoei dagokienez, eta Kolonbiara, etxera, Euskal Herriko itzulian garaipena lortuta alde egin nahi du. Errotoia urkilaga gainean. Arbidea probatu ditu, baina ez dakit agertzen handirik egin dioten arbideak. Salto nahin beste nahi bizela aldera. Arbideak ondo dauden ekonomikoak. Ez daukala parte basmori, arbidago klasikoetan ibiltzeko. Aldiz, Valverdek bai? Valverdek iaz probatu zituen arbideetako klasiko batzuk eta urten zalantzan izan da azken unio arte, Flandria parte hartu ala ez. Flandria eta hauek. Ondo egon arren, beste zerbait behar da. Kokapena, ausardia, aurrean joan beharrak izaten duen presioa ondo barneratzea. Ez da erreza. 6 puntu gehiago Omar Fraileren zakurako. Mendiko Maiota nahi du Santurtziarrak. Mendiko Maiota soineratzeko merituak ari da egiten gaur ere Omar Fraile. Ata honen da lasterketa. Hemen da lasterketa burua. Fermin batzuk ata honak batu eta hemen lagun batek gala aipatu dit. But which town? Town? Bai. Zeuzu ata hon. Elkartu dira Bestlar, McCarthy eta Fraile. Jarri dozu de paso, Zadiaga, de longest town jarri dozu. Herririk luzena jarri dozu, zure lagun horri. Eta oraintxe lasterketa den tokian amaitu zen, itzuliko etapa. Luisneon Sánchezek irabazi zuenak kontrako norantzan etorri ziren, legia Lazkao alduzik, sartuta. Kerrera hartuko dute. Garai batean nagusian badakizu, oztopoak daudela, autoak eta abiadura moteltzeko jarritako oztopoak. Eta horiek saiestuz. Garai batean zen horrelako biderik, garai batean gora eta bera lehen zetozen bide hortatik biltzen ziren txirrendulariak. Euskal Herriko itzuliko 3. etapa, Zumarragara bidean, Ataunen une honetan lasterketa buruan, lau gizon, Arme, Bestra eta Kaja Ruraleko Karzi eta Omar Fraile. 3 minutuko errentarekin. Beherakoan geixiago arriskatu dutunez, diferentzia berriro 3 gorakoa. Urrengo mendate puntuagarria Gabiriko izango dute. Hor bihurgune hortan, lastofardoak eta babes gisa ikusi ditugu. Uste du segurtasunari dagokionez, lehendabiziko egunean gertatu zena gertatu ondoren, segurazki arreta gehiago ere jarri dutela antolatzaileek lehenaz gain.
argatzura izan zela eta ezin esango baitugu aurreko urteetan txirrendularen segurtasuna bermatzen ezenik. Ahalegina behintzat beti egin izan baitute. Pelotoi ere Orantxe aldapa amaitzen. Iago jetxiera bukatu du pelotoiak ere. Iru minutuko atzerapenarekin pelotoia, arrondon. Pelotoi buruan ez aldaketari. lagunak erantzun dit Fermin. Luzena ba omen da ataun. Wichtown ataun, Luzena ba omen da. Baina hundiena oinati omen da. Erantzun du, beraz. Luzena esan du. Kontrari bat badaukazu. Bainarekin etorri daura, bainarekin. Hundiena oinati omen da. Oinatiaren bat, agian? Ingurukoa bintzat. Ingurukoa. Ibaia, errepidean luze banako lerroan jarrita pelotoia, izea atzetik dute. Hor dute, saiesbidea, errepide nagusia utzi eta... Bizikletarako leku aproposetan dabiltza Fermin, trafiko askorik ere ez, paraje zoragarria. Udako berori zakarrenean ere erreka ondo horretako ospela estimatu egiten da. Itzala ere baina izan ezkero bizarrosti aldean. Ja. Nea zerre faltako da, zoiaga, ala? Zerre faltako zaigo. Horbora azkar bateko abilda, hori faltu zaigo guri dintzat. San Martín. Eta lasterketa burua Lazkaon. Burua Lazkaon eta pelotoia oraindik ataunean. Orain Olaberriara. Hemen dute. Ezkerrera bide gurutzea. Olaberriko bidean lasterketa burua. Eta 3 minutukoa. Eta oraindik kilometro batzuk aurren egiteko moduan dira. 4 gizon hauek, hori bai, berriz ere aldapa orastean hemen Karzi eta Arme. Eta Fraile bera ere Restraren aldean esan diteke gorria ikusteko pandikela. 54 kilometro helmugarako iragarkintza bigarren tartetxoa, laster izango gara berriz ere zuzenean. Olaberri gora itzuliko hirugarren etapa dago jokuan. Olaberri harrigarria bada ere, ez da puntuagarria. Olaberri gehiena puntuagarria ezagutu dugu, baina aurten ez da puntuagarria Olaberri. Gabiri aldiz, bai. Movistar pelotoi buruan 3 minutu eskaseko atzerapenarekin pelotoia buruarekiko, buruko laurak orain ezkarrekin. Buruko laurak gogoratu sakabanatu egin direla urkilako azken zatian. Eta una jetxita berriz ere elkartu egin dira. Eta elkarrekin segitzen dute eguneko
Iesaldiari auspoa emanez, Kartzi, Fraile, Arme eta Vestra. Movistar eta Astana Mikel Landaren taldea da. Landarena, Eskarponirena, Luis León Sánchezena, Reintar Amarena eta hemen buruan doan Vestrarena, beste. Hori dira, itzulian. Astanako izenik nagusiena. Olaberri gainean lasterketa burua. Olaberri noizan, deasengo eta panizan goten usabiaga. Aldapa berria. Bai, deasengo eta panizan meiruan. Aldapa berria. Nairo Quintanak irabaztek urtean. Etzen horrelako giro hori gordoan. Zen egu giro izan zuten egun nahietan. Berriz ere Igor Anton gidari lanetan jarrita. Lanerako dago, gaurako zarra. Eta hor, Txindoki. Etxera azkarra. Orain Ormezti galdera hartuko dute. Bea seinalera sartuko dira eta berehala dira Ormaizteiko norantzan. Etapa azken 50 kilometroetan sartzear. Hore, oraindik aldapa gora. Visconti, Giovanni Visconti, anakona zuten hasieran, Euskal Herriko itzuliko zortziko osatzeko, baina ze arrazo izango zuten anakona kanpoan utzi eta Visconti sartzeko. Orduko mugimendu egin zuen Movistarrek, anakonak izarran parte hartu zuen. Begira, separazio terrain. Oierri. Hor Txindoki. No? Txindoki. Arreglar. Gainean dira, pelotikoak ere gainean dira. Eta atzerapena 3 minutukoa. Bueno, uste dut antiguako aurreneko igoera bitarte. Bai, Dalkideo. Bai, Dalkideo. Bai, Alfonso. Gurekin dugu Giuseppe Martinelli. Bueno, Giuseppe, hoy a la zona protagonista con Vestra. No, bien. Pienso que andrá bien. Seguramente bien. Orain, jarraituko hitz egiten. No he comprendido, El Astana es el protagonista hoy con Vestra en la escapada. Sí, yo pienso que hoy es una etapa difícil, mejor poner uno de la escapada para no trabajar. Yo creo que para eso todo bien. Vale, gracias. Gara, ezin dugu gehiago jarraitu, Bai, lekutxarran zabete jetxira bete-betean orain, jetxira azkarra da gainera Olaberrikoa. Hauek, Ormaiztegira bidean jada. Errepide zaharrean. Liez Vestra, egia esan, iesaldian. Horrezka jona sartu du, Martinelli. Bere azken garaipenetako bat, azken azta da, lehen urtean horrelaxe iesaldi batean sartuta lortu zuen Kataluniako bolta.
azken eta pasatzen, osa gara. Montjuteko zirkuitoan, eta han lagun gehiago bat zituen, baina nerak ustate, mantzuen dio ebestrak, kilometro asko egin zituen bakarrik, eta pelotoian ez pentsa berriketan aritu ziren. Lanean gogotik aritu erren, dio ebestrari diferentzia oso gutxi jantzioten. Ara. Kanon del Garmineko, da talde burua. Talanski bera. Eroikoak, Garminekoak. Talanski eskatu batu arra, eskerraldea. Talanski. Bina hartu du Andreu Talanskik. Eta bere taldeki bat gerturatu zaio, Nathan Brown. Era bat urratuta dauko ezker zorbaldako mailota, golpe hartu pausaian. Golpe hartu du. Jarraitzeko esan dio Nathan Browni. Bai, eta dino ez, Talanskik ezin duela, hori diozendariari, zakit. Horrein beste bizileta bat eman diote. Eta kotxera doa, Andreu Talanski ezin du, eta kotxean sartuko da. Hori da pena hori. Ez, azkenian ez. Bairu jarraitzea nahi duela, urratuta daukak. Erret azkerre zorbalda, urradura galanta daukat Talanskik. Alei. Talanski ondo bizon gogorra da, Goan izan lehen gurteko turrean erretiratzea zemat kostatu zitzaion txirrendulari honi, egun batean bakarrik gelditu zen atzean, eta han irauntzuen, kontrola izteko zorian ailegatu zen, baina ailegatu egin zen, ez eta gero, lasterketa utzia. Bai, turrean erori. Nantziko etapan esprinean, gerran zen gurpila ikutu zuen, eta joan zen hankazora. Eta gero, errepide bazterrean gelditu, Jonathan Bautes zuzendariarekin izketan, eta Jonathan Bautesek nolabait ere konbentzitu zuen jarraitzeko eta bar, eta egun hartako eroia behintzat bera izan zen. Amaikagarren etapakoa, bai jauna, Oionan, amaitu zen egunean, 80 kilometrora bakarrik geratu eta helmugan 32 minutu eta 5 segundora sartu zen. Eta badoa Talanski. Badoa, bizikleta gainean, jarraiten nahi du, eta benetan sekulako kolpe hartu du estatu batuarrak. Iaz, Dauphiné irabazituen gizon horrek. Dauphiné. Eta Dauphiné irabazita, joan zen. Itxaropenez gainezka Frantziako turrera eta Frantziako turra. 12. etapan utzi barra izan zuen. Burgan Bresen Tatienen. Ez iztetzea erabaki zuen. Izan honek. Andreu Talanski, Beraun aldean du mina nun bai. Kitxo nagusideako, Kitxo Andreu Talanski. Eta orain sekulako trafikoa irekita dago, Talanski doan bidean, ireki egin dute trafikoa eta sekulakoa gerta daiteke hemen. Hori bai dela katz larria. Hori bai dela katz larria. Talanski gutxi gatik, No podemos correr ahora. Trafikoa nork ireki duen ez dakigu, baina segurazki ertzaintzak irekiko zuen, eta hori akats oso larria da. Horrek, uler ez dakit. Eskudo ondie. Erratza, pasa, zesten bitartean trafikoak itxita egon behar. Eta erratza ez da pasako, harik eta denak aurretik direla ikusi arte, bakarna bide bazkaren ikusten badu, erratzak eratu egiten da behar. Horreztakin nork eman duen trafiko irekitzeko agindua, baina gutxe egite larri egin duen. Esamets gutxi izan da, aurreneko eta pankazatuak garekin, eta baina horrelako beste zorai behar du. Eta Katuxa, Usabiaga, Movistarreko itxanda emanez, Katuxakoak. Puritoren itxaropena dago hor. Hauek ere lasterketak gogortu egin nahi dute. Hau ez da kontua bakarrik aurrekoak harrapatzeko intentzioa, baizik eta lasterketak gogortu egin nahi dute. Lasterketak gogortzen denean ikusten baita non dagoen garia eta lastoa. Gogoratu, Burito, Espilak, Dani Moreno, gizon egokiak dauzkala ibilbide hauetarako. Burito konzentrazio bat egina da teiden, este pare bat konzentrazioa.
egin berri du Puritok, Katauniako boltan ez zuen parte hartu, hartzekoa zen, baina zirketako arazoekin azken orduan bolta alde batera utzi eta Euskal Herriko itzulia sartu zuen egutegian. Ormaiztegin Euskal Herriko itzulia, Ormaiztegiko mutilak hor dira pelotoian, Izagirre anaiak, hau da lasterketa burua. Urrengo medate puntuagarri da bidean, Gabiri da bidean. Vestra, Arme, Kartzi eta Fraile. Hor bide gurutzea, ezkerretara Liernia dago. Eskuinetara Gabiria. Batera zein bestera aldapa. Eta nola esaten du, Andoni Izturugure lankidea, Gabiri. Leku guztietatik ageri. Zandio, Kirilenka aurrena, Ea Nieve batera saltzen den, hor da, Gurpilian dator Mikel Nieve, aurreneko egunean, 3 minutu eta 9 segundo galdu zituen, egia esan, ibilbidea ez da proposa Nieberentzat, Niebek ere Quintanak bezala mendate luzeak behar ditu, arnasa luzeko mutila baita leitzarra, baina, ondo bada, Mikel Nieve ondo bada, honenen inguruan izango da. Eta beste favoritoek ez duten ezaugarri batu alde, askatasun gehiago izan lezakiela, naiz eta lasterketa hola gogortzen ari direnerako eta garaipenak guztiek ere amesten dutelako inork ez di inori ezer oparituko gaurko etapan. Ez gaurkoan eta larunbata bitartean opari gutxi izango da. Norberak duen mailaren araberako saria jasoko du, segurazko. Ormaiztegiko zubia. Berria. Biak elkarren ondoan. Trekekoak ere, zeinen erne ari dine jokatzen. Hemen garbi dago Movistarrez gain, garai ailegatu denean, beste batzuek ere zerbait egin nahi dutela eta arreta atxu jokatuko dutela. Orain arte Movistarrek, egoerarik errazen eta Movistarrek izan du kontrol guztia, baina besteak ez daude, Movistarri ere ez erroparitzeko. Esango dute, Nairo Quintana izango da behar bada favorito nagusia, baina ez bakarrak. Guk gure talde buruengan konfiantza daukagu, eta zeresana eman behar dugu guk ere. Katusha, Belkobekin, Lagutanekin, orain Movistarko berriz ere horreia da orain pelotu buruan, agindu egin nahi dutetenek esan ditugu kokapenak batez ere Antiguako sarreran garrantzi handia izango duela, orain Antiguarako tartea geratzen zaie, baina badazpada bintzat, alizan ezkero, lekurik egokin hori da. Loto Sudal, galopanekin postuak ari da egiten Loto Sudal, galopan sprintan ari da sartzen itzulian. Santian berbaek erekin izan zen Loto Sudal. Eta Loto Sudal esan da, Usabiaga hemen Euskal Herriko itzulian ibilitakoa Monfort da, naiz eta azken urteetan Monfortek behera egin duen nabarmen xamar gainera. Izan erregularra izan da, Monfort bere kirol bizitzan, erlojuaren kontrako espezialista polita izan da, irabaztea koste izan zaio beti Monfortri, baina ondo ibili da Monfort. Eta itzulean eta protagonista izana da, Maxime Monfort. Gaur egun Loto Sudalen da, baina, esan bezala, azken urte hauetan gutxi ari da gertzen Monfort aurreneko postuetan. Atzean, Igor Anton geratu da, igarotzen usten,
hemen gara kotxe artean, ezin dugu aurrera egin, ez digute usten, eta bueno, hemen ikuste dugu Igor Anton Igora. Pero, arazoekin atzetik aurrera eginaz, zerbait izan du, zulaturen bat zerbait, aldekideak gelditu zaizkio, Betankur ere bai, beraz, berotu hartuko du orain galanta Iazko Turrian bigarren posten sailkatu zen gizonak. Atxarteko kriteriuma irabazta da de los pedalen etapa eta guzti gainera urten saria. Etapari gabe irabazte ditzuen, atxarteko kriteriuma. Sartzea Bian Kristo Perot. Horatu Perot eta Bilermoz ditula Gebierrek nagusirako. Betanko ratzo ere gaizki. Gaizki baino gehiago zen. Oso gaizki. Berriro Movistar. Hauek ez dakit termin. Azken orduko albiste ona jaso duten, Lasakteko zirkuituan Malorik irabazi baitu erlojuaren kontrako saioa eta lidertza hartu du. Eta egun seinalatua da beraientzat. 1980 geroztik 800 garren garaipena lortu du. Ezin izango dugu Movistarre baizik eta Eusebio Unzuek kudeatu duen taldeak. 800 garaipena Malorik Lasakteko Frantzian zirkuituan lortu duen erlojuaren kontrako saioan garaipena. Adriano Malori. Erlojuaren kontrako espezialista, ja, baditu garaipen batzu. Eta bueno, Lasak aipatu duzula, Eusebiaga, buani, aipatu beharko dugu. Halako batean, lortu baitu Kofideseko maiotarekin bibesoa jasotzea buani. Eta berak onartu du, ez dut ukatuko? Aze lasaitua hartu dudan. Iaz egin zuen denboraldi egin eta gero, Giroan garaipenak, Espainiako bueltan garaipenak, halako izenarekin, harek eman zuen festa, Agno Demar taldekidearekin taldeko liderra eta sprinterriko nor izango zen eta etzen. Denboraldia hasieratik Milano San Remon kanpora utzi zutela eta ez zutela sortu zen talde barruko liskarra zela eta iazko protagonista nagusitako bat izan zen buani eta aurten ez zuen garaipen bat lortzen, beraz atzo lortutako horrek uste dut barruan zuen korapilua askatzeko balioko ziola bi. Laguna ere, soberan, garaipen soberan, no de mar. Flandriako turraren ostean esan zuen, ondoa jota dagoela. Etzen ondo ibili, eta egun hartan behintzat, han bero-beroan egindako adierazpenak izan ziren, lur jota nago, morala lurpean dauka. Gabiria bidean lasterketa burua itzulia hirugarren etapan da. 170 kilometroko etapa, ordu batak jo aurretik abiatu den etapa, eguneko iesaldian, Caja Rural gaur bilagunekin, Karzi eta Fraile sartu ditu gaur Eugenio Goikotxeak aurreko taldean. Astanak, Bestradu eta Loto Sudalek, Sandi Arme. Bai, eta Mikel Nire atzean geratu da, kotxe artean da, tropelan sartzen nahi du, baina metro batzuk galdu ditu kaikoak. Beraz ez da arazo egun bakarrekoa, Fermin. Alergiak eta baldin baditu behintzat, alergiak ez dira batetik bestera konpontzen. Alergien arazoa baldin bada eta ala dirudi, ez da egun bateko gorpuzaldi txarra baizik eta hor beste zerbaitean okerra dago antza bere gorputzen. Zartzera doa, zartzera doa. Bueno, ez dago matxuraren bat edo arazo mekaniko bat izan dira eta horretik atzeratu dira. Hobe. Gabiri. Xavier eta Santi. Laura elkarrekin. Kartzi larri xamar behartuta ikusten da Kartzi, gaztea. Hor bestrak erritmoa pixka bat bizituko balu uste dut berehala geldituko litzateke. Eta Arme ere bai, hori urkilagan ere ikusi dugu. Bestra Astana taldeko landarra dijoala hor laukote horretan erratzen eta erritmoa berak bizitzea erabakitzen baldin badu behintzat
besteek ez dut uste jarraitzeko indarrik izango dute. Bai, maila destra lokotunetan. Buru dela. Fraile eta Vestra. Fraile berriz ere. Gabini gainean ere, Omar Fraile izan da lasterketa buruan. Hirugarren mailakoa. Eta hurrengo igoera. Antiguako igoera, Antioko igoera. Aparteko giroa dago, eguraldiare alakoa, zale eman ikeragarria, eta jendetza ikusgarria topatuko dute gaur ere txirrendulariek. Segura aski, pasabidea izateko ere arazoak izango dituzte txirrendulariek. Eskerrak, bata besteren atzetik errenkadan joango diren eta ez eskuin esker zabal egin da, bestela pasatzeko lekurik, ez luket izango. Jendetza dago Antioan, eta gogoan izan bertan, gaur egun altuerak eta portzentajeak neurtzeko tramankuluak eta eskura edozeinek izaten ditu, eta batzuek esan duten ez behintzat eurak dauden lekuen 128ko penditza neurtu omen du neurgailotako batek. 128koa, beraz, beharko. Urito Rodríguezek 38ko platera eta 28 hortzeko koroa hartzea. Koskak ditu. Atxegunek iki batzuk ere badute, baditu. Bataz beste penditzaia 10rekoa du, Antiguako igoerak, kilometro eta erdiko aldapa da. Eitzatik gora igotzen den aldapa. Azkeneko zatia dela esango nukenik gogorrena. Gogorrena azkenekoa. Zuzen egiten duena, ja gaina harrapatu bitatzen. 2 minutuko langare bota du pelotoia. Pelotoi buruan talden arteko lehia dago. Orainetik Quick-Step dabilor. Tarte egin nahian. Toni Makinen gurpilian doa. Egun guztian Kiakowski. Astanakoak ere bai orain. Katusakoak ere bai. Eta esango nuke gero protagonista izango diren txirrendularik gehien txuna pelotoi erditik aurrera kokatuta daudela dagoeneko. Gero edozen gainezkortu ordaindu egingo baita. Beraz, pelotoi buruan ibilita, askoz ere hobeto egingo dituzte azken kilometrotako lanak talde burue. Bukatu du lasterketa buruak. Zumarra gara doan errepide zaharrean lasterketa burua. Bira Vestra, Vestra bakarri doa. Diferentzia bera egiten hasi dela nabarmeno hartu da. Bai, eta hemen atzean joan da, ez dagoela zer eginik eta nonbait zerbait badauka. Oraindik ordean liez Vestrak. Hala, zaidago Fermin, zaidago. Goiti berakoan erraz aldegin du, baina zaidago. Ez da alegin betean ari. 32 urteko Herberetarra, aurten garaipenik gabe da. Iaz bi irabazi zituen Kataluniako Volkan etapa eta Dauphiné Liberen lortu zuen bigarrena. Itzuli handietan ez du asmatzen liez Vestrak. Itzuli handietan ez du garaipenik, ohorezko posturik ere sailkapen nagusian esaterako iaz Frantziako Turrean. 79 izan zen. Zain dago. Atzera begiratu eta edozein unetan hanka altxa egiten du gainera. Erritmoa moteltzeko, bestia beraren gana sartzeko. Orain jaten ari da. Eiza bitartean daukan ordekako zati horretan behintzat errelo batzuk ondo etorreko zaizkio.
gora 28ko penditzen neurtu dutela. Azkeneko 20 metrotan, beste lagun batek hemen bidali duen zioaren arabera, 31koa, azkeneko 20 metro. Beraz, orain 4 urtera ikusi genituen irudiak, txirrendulariak hanka lurrera bota eta oinez irristaka ura atera ezinik, gaur ere zarritu, antzeko zerbait. Gero bilik ginen, aurrekoan entrenamentua grabatzen ari ginen autoarekin aldapatera ezin da. Lehenengo martxa sartu eta autoa gelditu egin zaigun, egin genuen Quintana aurretik genuelako, eta gero... Zein abiatu? Ez zela ateratu. Penditz izugarria dagoan azkeneko zatia, izugarria. Eta gaur ere zarritu jendea oinez ikustea. Hanka botatzen baldin badute, zure autoari bezala gertatuko zaio. Gainean ezin atera gara. Hemen dira Movistarreko morroiak eta hor dute nagusia. Ari da bere garaia ailegatzen. Ez gaur bete-betean, baina gaur aurrean behar du Nairo Quintanak, gaur orain arte taldeak erakutsi duen hortasuna berari erakuste dagokio. Ikusten nuena da nola teratzen antuako aldapa, entrenamentua. Harritzeko moduan eta zati bat belardian egintzen aurretik. Han, esan entrenamentua zen, baina jolasean ibilizan. Jolasean, baina nahi bezala. Beste atletikoa. Serio, baina beste auspoak eta beste erritmo bat izan zuten, honenak izan etzuen. Aurreneko iguera inondoren, 31 kilometro geratuko zizkien gugarako. Hirugarren maila eman diote Antiguako aldapari. Eta maikan sartu zuen itzuliak aurrenekoz Antigua. Eta nonbait. Esan digute, epaileek, ez da ibilbide liburuak hirugarren mailakoa dela dioen, epaileek, esan berri dute, bigarren mailakoa dela. Eta ostiralean, uste dut, ostiralean, antzeko zerbait gerta daitekela ibilbideak erakusten duenarekin da txirrendularia topatuko dutenarekin. Harrituta nago, urte askotan handazarratea, astezutik aiera bitartean, askotan igo izan da eta bigarren mailako mendatea izan da eta aurten ez dute puntua herriare jarri. Eta harrituta nago horrekin. 6 kilometroko mendatea da, ez da Antigua bezala 30ko penditzik, baina 6tik gorakoa leku gehien zunetan. Eta ingurumari horretako 6 kilometroko mendatea, eta Euskal Herriko itzuleren historian bertan bigarren mailako mendatetzat hartu izan dute, eta aurten puntua garri ere ez dute jarri, beraz. Bai, eta lehen esan duna, Olaberria ere, zer, nik uste, hirugarren mailako mendatea izateko adina bat, dela Olaberriko igoera. Askotan eman izan zaio kategoria. Mikel Nieve hor ikusi dut, Sky taldeko zerrenda honetan azken txirrendularia. David López. Baina urduritasuna handia dago orain pelote buruan. Bai. Badakite. Non sartu behar duten, eta hor gutxi izango dela, eta aurrean joana izan ezkero behintzat. Hau egeitzan gora, hitzak ere badualako lotura zoritxarreko bat ziklismoarekin zabeaga. Mentxo zendu zen, amenio mendijur. 21 urte zituela. Oitela 50 urte egingo ditu ekainean. 1975. Bergarako lasterketan, Mentepostera lasterketan. Beste ieskide batekin, favorreko norbaitekin ies egin da zikoala, eta auto baten kontra beraiek bihurgune batean atera ziren, eta une hartantxe bertan zen duten Amelio Mendiko. Pikokosean egin zen ura batez ere ezagun, aurreko urtean Espainiako txapeldun izan zen. Arabarra, Pelanizkoa hori da. Baina urretxun bizitzen. Bertako semetzat hartu ez zuten.
Itzagan. Eta Itzagak ere. Akordatzeko moduko aldapa dauka. Errepide zabala, zoru ona. Eskerra, laburra den. Itzagak min ematen du, Fermin. Min ematen du. Erritmoa bortizki hausten baitu gainera. Ez da pixkenaka gorputzari egokitzea ematen dimendatzea. Horrelako aldapetan erritmo hartzen. Erritmo hartzen du nikor, baina motela. Eskerrak, laburra den. Hortxe begira, platera hunditik etorri eta bapatean garapenak eta aldatu egin behar izaten dira. Ez noski hauek ez dute platerara egitea jaitsi beharko hasiera batean behintzat, baina bortizki aldatzen da erritmoa eta gorputzari egokitzeko ez dio betarik ematen. Oso itoa gertatzen da aldapatxo hau. Badoa, Bestra, badoa. Erabaki du alde egitea, orain bai ari da jotzen. Lehen zain gelditu da, nahi gabean alde induelako Gabirin behera, baina orain Itzagan gora, badoa ja asmoa gauzatu nahi du. Bera izatea, iesaldiko benetako protagonista. Hartzirekin Fraile, Arme, hirurak ere uste du. Hirurak ere bero daudela, hirurak ere eman beharreko eman da direla. Bestra gehiago da. Eta bai, aldean egin beharrekoa. Ja, bukatuta du Liez Bestrak. Eta aldeki jabatu, pasadira pelote burura. Horatu, Estanak Mikel Landa duela besteak beste. Mikel Landa, Mikel Escarponi, Luis León Sánchez. Reintarama ere bai, hor duzu errepikatuta. Bestrak ieskideak utzi dituen unea. Itzagako azken zatian. Eskuinera hartu eta Antiguako aldapa. hor urratuko dira eztarriak. Aire hartu beharraren beharraz. Eta hor minduko dira zangoak. Larri behar dute, Armeek eta larri behar dute aldapa ateratzen orain. Gutxiren baitan doaz eta igo beharreko orain handia da. Bestrak ere zulua handitu ezin da jarraitzen du, Britaniara nahiko ari da egiten. Lehen baino hobeto dabil orain. Orain, Fraileria itzak entzun ari zaio. Eta Fraile berari jarraitu ezinik iaia. Fraile Bai, jarraitu ezinik. Fraile geratzen ari da, ezin du. Urpila jarraitu. Azterreta buruan Bestra, metro batzuk hartuta. Garzi eta Fraile aldapa gogorra pikoa. Eta minutu eta mala hora, pelote ya. Castroviejo lagutan, katuxakoa. Hemen Bestra. Antiguan gora, Liez Bestra, bere eta rala azterketa buruan. Eguneko iesaldian indartsuena. Atxeden gunetxo bat eta berriz ere aldapa gortu egingo zaio. Pedal kolpe honorekin doa, Liez Bestra orain. Nonbait ez azkitik jona izan, baizik eta neurria, zuhurtzia zartu du mendatea eta orain pedal kolpe irmoarekin holandarra. Hendeza. Bidea irikitzen ari da Liez Bestra. Ikusteko behintza. Aizelako, baina astegun buruz irutan ere. Jendea erruz gerturatzen dela Euskal Herriko itzulira. Eta Omar
Eukarziren erritmoa jarraitu dago, bere gurpilean sartu nahian, atzera begiratzen dio Eukarzi, eta zailtasunak ditu motorzailek. Tinkofekoak buruan. Hatxe bilaren mutilak. Gero zerbait egin nahi dute. Berriz ere buruan gara, Liez Destra azken zatian sartzear. Buruari eutzi, eguneko iesaldian Astanako Herberetarra. Saikapen nagusian gogoratu lideraren denbora berean dela. Eta aurreneko 8-10 postuetan favorito garbirik ez dago, Quintana bera aurreratzen hau, Zariaga. Eta zer da hau, zer da hau, jendez ikaragarria igoeran, Antioko igoeran, honek turra dirudi, Gainean da. Liez Destra, Antiguan, Arnaz hartzeko moduan da Liez Destra. Minutu pasatzeko errenta. Hor, Maika dakarte, Maika bigarren postuan. Eta bere atzetik, Nairo Quintana. Hemen Giukarti. Hore gainean da. Nahiko egin du. Ertilagan atzean geratu da Karti eta, horai. Butzari buelta eman dio. Txarme. Hemen denak elkarrekin. Azkeneko zatia, zatirik zailena, Nairo Quintana aixedoa, 3. postuan, aurretik Maika. Eta Quintanaren atzean, zurito egitu zait. Orkiekoski, Joni Zeir ere bai. Javi López. Banaka. Hor Mikel Nieve, Toni Martin, Molema uste dut pasadela. Kirilenka, Chili Gisbert, Dani Moreno, atzera xamar. Hortxe, Dani Moreno. Aimar Zubeldia hor, begira batzu goñez eta korrika. Begira. Castro Viejo, Ultzaka. Goñez. Bai, batzu. Zein hanka bota behar izan ezkero hor. Baina jarriko denik ez da. Cesarpa, Kolombiarra. Etapa bukatzeko 30 kilometro gogoratu. Elmugaratu horretik berriz ere aldapa hori behar dutela. Hau ere gehitxo da. Hau uste dut txirrendulariak ez ziren honegin gustora izango da. Hor, kontu da, pelotoian batek hanka botatzen nahikoa dela, bestek ere oztopo hori gainien ez pasatzeko eta hori da hor arazoa. Ez jendea eta... Aiotoria. Marragau, Retxul, Legazpi eta Atagoiti hurrena. Eta etapa bukatzeko esan bezala, Antiguako bigarren igoera dute. Mugagunean da Liez Destra. 28 kilometro geratzen dira etapa bukatzeko.
Diego Estra, sailkapen nagusian lideraren denbora berean, liderra ikusi du atzeratuta pasada antiguan. Eta helbugatik berrometrora, Omar Fraile eta Hugh Carthy. Hemen irakajarroaleko biak bai. Segi egiten dute Usaiaga, segi egiten dute. Alden bitartean behintzat, buruan protagonista izatea hobe, buruan edo burualdean, kasu honetan. Baitira aurrena. Fraile eta Carthy. Eta Arme. Elmu honetan orain laburte Purito irabazi zuen etapa. Eta Kajarrualen bikotean, Hugh Carthy ezin duela Omar Fraileren erritmoa jarraitu. Ambizioso, zerutu ditiraka. Begira, taldetxo txiki bat eginda, taldetxo txiki bat. Tarte eginda. Hor Perot, esate baterako orain, Perot. Amez txurrukare bai. Orain helmugatik pasako direnen artean. Beraz, Perot atzerauta, Fermin. Perot oso atzeratuta. Hemen talde hauek lehen oinez ibili diren arazo horrengatik egin diren neurri batean. Aimar Zubeldi hemen, Castro Viejorekin batera. Jose Serpare bai, oso zatikatuta pelotoia. Eta ez da egin desnakter ere zute dena. Aipatu du Monfort ere bai, hor, liderra, talde honetan Pello Bilbao ere bai. Hemen burua, Liez Estra. Tranquiliok. Aurrera, Alfonso. Bai, Liu Bestraren atzetik zioazen Omar Fraile eta Hugh Carthy. Honezkero Hugh Carthy atzean geratu da, eta hor da, lasterketa buruan atzetik, Omar Fraile bera bakarrik. Exactamente, ahí kontra. Maika lehiatzeko dago, Saiaga. Bai, hor. Eta poza ematen du. Lehen lanean Paweł Poljanski, poloniarra ikusi dugu, eta poloniar bat, beste poloniar bati bidea errazten. Hor Maika. Eta hemen beste poloniar bat, munduko txapelduna, Kiakowski, eta bere gurpila Nairo. Quintana, Jon Izagirre ere hor da. Eta Gorka ere hor dauka Nairo Quintanak lanerako prest. Bi Izagirretarrak. Omar Fraile. Urretxuti Legazpira doa lasterketa. Atagoiti puntuagarria dute.
Diez Bestraren demoraldiko hirugarren agerraldia da. Eta Volturrean bigarrena. Horrekoa Downen Australian Volturra ireki zuen proban. Aurreneko etapan ibili zen. Alde egin da Darbrich, Belkov eta Bobrichekin. Gainan zutela almugaratu ziren. Bobrichek irabazi zuen eta Bestra bigarren izan zen. Ordua Omar Fraile, etapan bigarren. Ez da indarra gordetzeko. Omar Fraile, ez da gizba. Pelotu jain gainan duela jakin da honek. Zer emango dion, oraingo ahalegin honek. Nekea, Fermin, neke emango dio, eta atzo Ames Txurrukagatik esan genuen gauza bera, eta Ames Txurrukak nik uste dut ondo egin zuela. Hankar neurri baten altxe egin zuen, edo erreleboetan azken kilometroetan etzen horren beste saiatu jakin bazekilako alperri txamar izango zela, eta ondorengo egunetarako askoz ere hobea izango zela, hainbesteko xauketarik ez egitea. Ba, uste dut orain, esan behintzat gauza berbera esan beharra dukagu Omar Frailearen inguruan. Hor, helbura lortze ezinezkoa da, gutxien ekatzea komeni zaio orain. Langileok, Diez Bestra eta Omar Fraileen artean 49 segundo. Hau da talde nagusia. Biak elkartuko dira. Bigarna gainean. Izioso gogotik ari da jotzen hemen, baina bigarren taldea gainean dute. Egiten duen apurrak, gora egiten du, aizea esan ditugu, tatzoetan kontra dute. Diez Bestra, 50 segundoko errentarekin. 50 segundora, Fraile. Eta horrek atzean Katuxa lanean ari direnako, horrek esan nahi du, Purito. Lehen da biziko igueran, Purito bera ondo sentitu dela. Purito aurrean pasada, segega. Aurrean eta ondo, zeren bestela, ez dut uste erantzun gizuna beraiek astuko zutenik. Batek sensazio honak ez taldin baditu, ez dut uste agintea normalean mintzat hartzen duenik. Gertatzen da, eta atzokoa da adibide, sensazio honik izan gabe ere, gero gorputzak ondo erantzutea. Fabio Felinek atzo esan zuen, 40 kilometroren faltan gorputza ez zeukala ondo, ez zuela ondo sentitzen, baina taldeak berarengan konfiantza izan zuela, taldekidek lan erraztu egin ziotela eta gero saria jaso zuen Volturreko lehen biziko garaipena gainera Fabio Felinerentzat. Baina gaur Puritok orain azken kilometroetan Angel Viciosori lanen aritzeko agindua edo aholku eman baldin badio, horrek esan nahi du Puritok lehen da biziko egoran sensazio onak izan dituen. Diez Bestra giaz lortu ziten bi garaipenak, modu honetan lortu zituen, alegia eguneko iesaldi harrapatuta errematatzea lortu zuen, aurrena Kataluniako boltan, talde haundi batean ibilitzen, taldean Clement, Boekler, Burjar, Bonie, Paterski, Pino, Rato, Kemener, Bale eta Bepi menderatu zituen Diez Bestra. Elmugareño bakarrik egin zituen azken 10 kilometroak. Eta bere denboraldiko bigarren eta azken garaipena antzera lortu zuen. Dauphinean Touraren atariko proban 6. etapan Boasin eguneko iesaldi harrapatu eta eguneko iesaldian Bakelantz menderatu zen esprinean Diez Bestra. Egunatan Bakelantz gainera Paulinho, Peros, Lichtar, Sara Motins, Boit, Estibar eta Abar izan ziren taldean. Erbiti ere bai taldean zen. Bestra giaz eta bera zizenean. Bestraren garaipenaren ondoren nagusian ordea Dauphinean aldaketarik izan. Froome izan zen etapa ziren bezala etapa maieran maiotoriarekin. Hemen Katuxako gizona orain urrena Zumarragan etapa maitu zenean Antiguatik barrena, garaile izan genuena Joaquin Rodríguez. Zalantza genituen itzuliaren hasieran Joaquin zen mailatan izango genuen, lehiaketarako moduan izango zen, bere geldialdiaren, behartako geldialdiaren ondoren Teiden 15 eguneko kontzentrazioa eginda etorri da Kataluniarra. Kontzentrazioen ondorengo agerraldiak badakigu,
askotan nolakoak izaten diren, horren adibideia Rikostak erakutsi zigun, baina ez, lehiakor dago, Joakim, hala dirudi. Erak aurrez egin izan dituen altuerako konzentrazio guztiratik behintzat oso pedal kolpeonarekin jetxi izan da. Eta lehen Fermin badakizu ze bitxikeria moduan egin dugun alako lotura bat Movistar taldea pelotoi buruan lanean ikusi dugunean, Lasakteko zirkuitoan malorik 1980 geroztik Eusebio Zueri 8. garaipen eman diola, Katuxak uste dut antzeko motiboa duela orain lanean aritzeko. Katuxak berriz ere Kristof du. Sailkapen buru, Xelde Prisen, eskaldako sari nagusia lehiatu da gaur, eta denboraldiko 11. lortu du norvegiarrak. Igandean Flandriako turra irabazi zuen, gaur esprinean azkarna izan da beste behin Alexander Kristof esan bezala Xelde Prisen, eta ondorengo postuetan Eduard Teuns eta Jaugeni Utarovic izan dira. Katuxaren beste bat honen bestez, eta badira jara batzu. Katuxak asteburu egin zuen, Lizarra ambiziosorekin irabazi eta gero Flandrian Kristofekin klasiko handia bereganatuta. Gaur beste bat eman dio Kristofe Katuxari, 15. du gaurkoa. Eta pentsa zer egingo lukeen Kristofek urrengo igandean Paris-Roubaix kateatuko balu. Lehen izan dira kasuren bat edo beste salbuespenen bat. Flandria eta Paris-Roubaix irabaztakoak, baina uste dut historian lehen da bizikoz kateatuko lituzkela txirrendulari batek Flandriako turra, Xelde Pris eta Paris-Roubaix handia. Baina hori ikusteko dago eta igandean jakingo dugu hori. Katuxak 5 gizon daramatza pelotoi horretan, baina batek irabazi behar du eta hura da erabakigarria, Ez pentsa, beste inor baino taldekide gehiago dituenik, Puritok lan errazagoak izango dituenik. Hor norberak erakutsi behar du, Antiguako aldapan gora zein behar duen, taldekide kontrolanerako erritmoa jartzeko eta balio dute. Baina gero, erabakitzen denunea Antiguan gora taldekideak alperrik izaten dira. Bakarrik doanak ere, berdin irabaz lezake, hangora indarrik baldin badu. Gioso eta lagutan, Purito, Espilak eta Dani Moreno ere taldean dira. Dani Moreno, Antiguan, eta oso aurrean pasa. Liez Destra, lasterketa buruan, Gasteizti Zumarragara bidean den etapan, 4 kilometro ezkerotik, aurriko laukute batean. Eitzan gora hartu du burua bakarrik, eta geroztik bakarrik da herberetarra. Jakuski, bi taldekiderekin. Bat golaz, den Toni Martin ere inguruan izan du, Jakuski. Lizarran Miguel Indurain sari irabazi zuen Espainiarra pelotoi buruan. Ángel Vicioso. Azterteko ditu 38 urtean Ángel Vicioso. Jaren 15ean. Bestrak 32 urte ditu. Bestrak bere kirol bizitzako denboraldirik gehienak Bakan Soleiekin egin zituen. Bakan Soleie zukatu zen, zen, geroztik astanan da. Die Bestra, esan dugu itzuli handietan ez duela asmartzen. Aste beteko itzulietan maila ematen du, batez ere Paris-Niza du lasterketa egokia. Handitu zenbakirik onenak, handitu garaipenak eta horrezko postuak Euskal Herriko itzulean zetarako, ez da gaurreneko postuetan amaitutako, aurreneko 10 postuetan amaitutako ekitaldirik.
Kansolil desagertu zen eta orain Astanarekin ez dakigu zer gertatuko den. Ia desagertzeko zorian egon bat daiteke nazioarteko txirrindularitza elkargoaren lizentzien batzordeak Worldtourreko lizentzia kentzen baldin badio, orain arte zabatu den informazioen arabera 3. mailara jaitsi beharko lukete, hau da, maila kontinentalera, gaur egun Murias kaldea dagoen horretara, erlitzateke erdibidean Kajarual dagoen mailan geldituko, eta horrek esan nahiko luke, egiturak guztiz aldatu beharko luketela, soilik 16 txirrindulari izan ditzaketelako, txirrindulari gehien dituzten herrialdeko lizentzia eskuratu ahalko lukerako, eta ezingo luke Worldtourreko lasterketa bakar batean parte hartu, beraz. Hemendik astebete barru gutxi bera jakin genezake, Astanaren etorkizuna zertan izan daiteke. Kasera, joko dute. Errekurrituko dute, egitea jarriko dute, eman bertu da, azken epaia. Eta hor bat dira aurrekariak? Eta bitartean, bai. Kartuxarena? Iaz izango zen kartuxarekin. Demoraldia eseran proturetik kanpora dute zuten, baina gero Kasek arrazoia mantzen kartuxari eta onartu da izan zuen. Zik, Worldtourreko ligan kartuxa. Aldapa bera liez destra. Eta goitiko mendate pankartatzen utzi du. Onbeharreko etxira da, eta goitikoa. Aldapa hundirik egia esan. Oso igoera etxanatu eta goitik. Hirugarren maila eman diote. Batagoiti alderdi hortatik eramana da, oso gozoa da, eta Izaruzti igo duten aldetik igotea bezoratxe. Izaruzti gehiago dauka, bendiz gehiago dauka igo duten aldetik, nahiz da laburragoa izan. Eta Batagoiti hor hirugarren mailako goda Andezar eta ez puntu herri izatea, hor okerren bat egin dute. Orain erlojuaren kontrako saioan dituen doainak ondo etorgo zaizkio, liue bestrari aldapan bera ez, baina gero dagoen zailtasun bati norbera dituen indarrak egurtzea da erlojuaren kontra ondo ibiltzeko gakoetako bat, eta gero kirol maila jakina, eta indarre sobera ondirik ez du izango, baina indarrak horrekatzeko garaian asmatuko du holandarrak. Ere ikusten dugunez eman beharrekoa. Biurgune asko, baina penditza handirik etzean, abiatura handien ibiltzeko pedalei eragin behar. Ben ikusten dugunez ez du Rio Bestrak postura aerodinamiko hartu eta pedalei eragin gabe joateko modurik egiten. Bestrak esan dugu, Paris izan garipen politak dituela. Wiggins menderatu zuen esaterako manden amaitu zen etapan, mendatean amaitu zen etapartan. Erakusta jaman zuen egia da, orduan azken kilometrotan egindako mugimendua izan zela, eta
etapa erabakizuena gaur bezala hasieratik mugituta. Eta urteatan, gero zuk aipatu duzu, Bradley Wiggins, kronoigoeran izan zela bakarrik aurretik 2 segundo besterik ez ziren izan Wigginsen eta Vestraren artean. Nik uste dut urterik onena izan zela ura, Fermin. Vestraren urterik onena. Pariztako beste garaipen sonatua Lur mendatean amaitu zen etapan lortu zuen 2013an. Belgikako itzulien Lapanen, Algarben, honek 2-hirugarren postuak, podiunak eta astebeteko itzulietan 2013 arte behintzat erraz lortzen zituen. Eta horregatik gero, talde handiagora joatearekin bere aukerak ere mugatu xago gelditu ziren eta horregatik ez dauka hainbesteko posturi, baina askatasuna izan zuenen eta lider izan zenean 2011-12-13an batipat astebeteko itzulietan oso postu onak lortu zituen. Garaipenaz gain, Danimarkako itzuli ere bere palmaresan ageri baita, 2. eta 3. itzuli askotan ageri da. Beraz, hori egiten duen txirrendulari bat, txirrendulari orekatua da batetik eta goi mailakoa bestetik. Eta goitin behera, berriz ere Gabiriara igo behar dute. Bai, eta han berriro erritmo aldaketa, eta hori ere bortitza gertatzen da. Esportzuarentzat, gorputzarentzat oso esportzu mota desberdina dira, goitipera alegin betean ia pulsazioak eta ez dira inbeste igotzen, eta gero bapatean garapen aldatu eta berriro gorputzari energia guzti hori eskatzea oso hanketako mina handia eragiten duen esportzua da, eta are eta gehiago, gorputza azken indar tantetan dagoenean, beraz aldaketa hauek txirrendulari askorentzat jasangaitzak izaten dira gainera. Horrengo igoera hau ez da puntua. 38 segundo. Gorkamen, Gorka Izagirre bere gurpilean anaia gaztea duela Jon. Nairo eta gero Beñat. Etxeko errepidetan dabiltza Izagirretarrak. Zehaztarrika, Antioko 2. igoeran. Hortzak zorroztuta, batez ere Nairo Quintana eta Purito Rodríguez, baita Maika ere, Tinkok sasokoa. Aurreneko itzulen ikusi dugunez, Poljanskik lan aparta egin du. Eta asmo honekin da, iazko Giroko eta Turreko Poloniako itzuliko izarretako bat. Etapa ari denez egiten, Lies Vestra 4. kilometro azte buruan gaurkoa etapa da gero asko eskatzen duen etapa. Eta nola ikusten den, txirrendulari bakoitzaren maila esportzua muturrera eramaten denean. Kilometro askotan 4 lagun elkarrekin ibili dira, baina orduan egiten zuten esportzua etzen punta-puntakoa. Kilometro askotan irautekoa bai, baina ez oso indartsua, eta gero garaia ailegatu denean. Eta esportzu hori muturrera eramandakoan, orduan bereizi dira indarren arabera txirrendulariak. Bestra aurrean eta beste guztiak jada pelotoiak irentsita. Gabirina berriz ere Lies Vestra, etapa azken 10 kilometroetan sartzea dugu. Honen bestez Antiguako 2. eta azken igoera geratzen da eguna bukatzeko. Eta dena azkenerako utzi dute. Nagusia lehiatzea etorri diren gizonek dena azken igoerarako utzi dute. Eta gero ingo txerrendularitzako bereizgarrietako bat hori xera.
talde handien kontrola eta liderren oso azken kilometrotako agerraldia. Hori aldatu nahi bada, talde gezartzen duten kontrolia guztidun hori dago kendu beharra. Herritarren txaloak ari da jasotzen Gorka eta Anaia Jon. Iak buruan jarrita Gabirin. Beherakoen ere uste dut berei jarraituko dutela buruan. Etxiera ondo ezagutzen dute eta teknikoki ona dira. Egingo lukete, etxiera. Uste dut Antiguara bidean, Eizagan gora eta hemen pelotoiak izango duen astindorekin harrapatuko dutela Liebe Westra. Astanak espaldian entzunen protagonismorik handiena badu gaur, Liebe Westrarekin. Astana, hemen, binokulo bekin Arabako etapan. Protagonistak abatzirekin esprinetan. Gainerakoan horrelako egunik izan aspaldian itzulian. Eta jetxera bukatuta, Usabiaga, alaitasuna. Hala dio, ibilbide liburuak. Liebe Westra, 22 segundo besterik ez. Beherakoan ere ikusten denez Gorka Izagirre bizkorrago dabil, igoera makarrik ez, beherakoan ere bizkorrago dabil Liebe Westra baino. Eta Liebe Westra lehen ondo jetxira. Horregatik, ia nahi gabean, laukote hartatik bereizi egin da aurrera. Eta orain, jetxira ezagutzen duelarik, azkarrago jetxi zitekela pentsa ziteke, baina Gorka Izagirrek Westrak gaur izango du hemengo lehendabiziko pasadizua. Gorka Izagirre 11 aldiz ibilia da hor eta teknikoki ere ona denez, ziklokrosa eta egina eta berezkotik ere badu eta horren bestez tartea jaten ari zaio lasterketa buruari. Zara, horretzen kafen ematartzekotan gaur? Ez, gauzak ez aldira bahala. Hemen txepukatuko du jetxera, Liebe Westrak eta pasartu da azken 10 kilometroetan. Eitzagaraino, sasi ordeka. Hemen ondo joango da Lestra, ondo joango da. Eta kitxo, hauek ere jetxiera bukatu dute. 26 segundo, 27 minutu erdia, Westrarentzat, hor Quintana. Nairo Quintana, favorito handia. Hogeita 5 urteko kolombiarra. Westramen joan egingo da, Westramen joan egingo da. Ere ezaugarrietarako ibilbide egokia dauka orain. Garapen luzea mugitzekoak eta erlojuaren kontra ondo biltzen den txirrindulariak horrelako lekuetan min eman dezake. Ja, baina buruak ere lan egingo duela iruditzen zaitu orain Usabiaga. Jakinda gero zer duen. Baina jotze gogoa joango zaizki orain. Neurtu egin behar dut. Behar duen gero. Indara neurtu egin behar dut. Jakinda minutu herria bestetik ez duela. Ni uste dut gakoa Izagan egongo dela. Izagan harrapatu dezakete Westra. Begira, diferentzia zertxo bait gizendu egin du, gutxi, segundo apur batzuk, baina 25 segunduen erikusi dugu, orain begira gora doa, eta hori da, ordekan, inguru horretan ondo dabilelako Westra. Belkov lagutan bizioso Dani Moreno, Joaquin Rodríguez,
bost baditu Katusak, Movistarrek hor ditu, Izagirre anaiak, hor da Beñat Intxausti, hor da liderra Nairo Quintana. Dena mandadoa, begira aurpegiari. Hor indar tanta batzuk ager gelditzen dira Fermin. Baina badoa, 29 segundura diferentzia. Bidea egiten ari da. Hori bai, hemen erritmoa gogortzeko, Gorka Izagirrek erritmo honetan eutxe egingo du. Eta erritmoa gogortzeko, Nairo Quintanak bi taldekide ditu. Jon Izagirre eta Beñat Intxausti, beraz hor, oraindik abildade handia dago pelotoi horretan eta batipat buruan Movistar taldean. Lagun izango dira aurrean. Talde nagusian alegia, aurrean Bestra bakarri da. Diez Bestra, Astanako bizona, Herberetarra, 32 urte, garaipenik ez aurten, iaz biak golturrean, Katalunian aurrena eta Dofinen ondoren. Biak modu berean aldegin taldetxo batean eta errematea bakarrik eman. Eta 4 segundoraino eraman dut artea. Haure garapen luzeek nibili zalea da. Oso. Eta jendean ekatzen denean joera hori nagusitzen da eta are gehiago kasunetan. Berezko zaletasuna eta gero nekearen ondorioak garapen luzeetarako. Hor da Mikel Niebere, Sergio Luisen horren atzetik. Eta hemen buruan Gorka. Beti Gorka, azken kilometro hauetan. Denek eman dute erreboren bat, denek. Hasieran Igor Antoni ikusi du, Castrobiojo Errada, Visconti ere bai, eta orain Nairo Quintanak hiru gizonek indartxuna ditu. Eta Gorka Izagirren alde asko hitz egiten dune. Gorka Izagirre arroneko 2 egunetan, Igor Antonekin batera lehen kilometrotan lanen aritu zen gizona zen. Eta ondo ikusi dutelako orain eskalera maila horretan igo egin dute. Igo egin du Jose Luis Arrietak. Indartxu dagoen seinale. Gorka Izagirre eiza astearekin batera kenduko da. Eta txanda hartuko dio anaiak. Ordura arte dauka lehertu beharra Gorka Izagirrek. Berak ez dauka zertan indarrak gordetzen ibili beharrik. Duen guztia Eizaga barrenera bitartean eman behar du. Badana, zaila da kilometro batzuk Gorka, aurrean jarrita. Antigua jetxituten ez erostik, daur buruan jarrita Gorka. Eta Gorka berare, anaia bezala Sherlockoren kontrako saioan, ondo moldatzen den gizona da ondo dagoenean. Aurten, anaiaren aurretik ikusi dugu. Eta hori harri-harri egin zaio. Jonek maila hundia eman du Errojoren kontrako probetan, maila hundiko probetan, alegia. Eta maila hundia ematea, eta beste bat, kulturoko lasterketetan, agunen inguruan azaltzea, eta Jon Izagirre, ala ibili da, aurten ordea. Errojupeko batean anaia zaharra Gorka aurretik izan zen Jonek. Lehen da biziko paleta topatu du, Leo Bestrak. Eitzagan, bigarrenez Liez Bestra, bigarrenez azkenekoz, Eitzatik gora jo behar du, Antiguako aldapatzarra gainditu behar du, etapa bukatzeko, berriz ere minutu erdira gerturatu zaio pelotuia, hauek ere aldapa gora astear, hortxe dute hasiera. Eta begin hemen, David López, Euskaldun bati beste batek hartu di orain txanda. David López erritmoa bizitzen. Erdi Katusekoak ere bai. Berkov. Eta etik zere bai. Kiakowski bidekin dator. Bilagunekin. Ia nahi gabean, erdira jetxi dute. Eizagako lehen da biziko metroetan erdira jetxi dute aldea.
Beraz, nahi dutenean, laizte jango dute beste erdia. David López Bilboko etapan ibili zen antzera, aurrean jarrita, Usariaga, eta esan genuen aspaldian ez genuela David López egoera honetan ikusten, itzulian maila ematen. Maila ematen ari da David López. Beti bestere meseetan hori bai, berarentzat luzimendu gutxirako, baina pelote buruan jarritakoa min ematen du. Une garrantzitsuetan, une zailetan, gogorretan jartzen baita. Azean, ketako mina dara Liebe Bestrak. Ez du albiste hona ikusi atzera begiratu denean. Borrero lana egingo duen pelotoia datorkio gainera. Eta ez nintzerregin. Txipena besterik ez dago. Liebe Bestra entzat. Gaineti pasatzen nahi ez badu, baztertu egin behar. Ara? Gado bazterrera, entzun bezo. Endo da pareti, Liebe Bestra. Eguneko iesaldia honen bestez, helmugarako 3 kilometro terdira amaitu da. Kanpo izan da orain arte gehien inguratu den iesaldia honen bestez. Helmugatik gertuen amaitu den iesaldia. Zirienka baina markaketa handia dago, helmugatik 3 kilometrora eta markaketa handia favoritoen artean. Favorito nagusitza eta aipatu ditugu noietako bakar batek ere, ez du ez eraso, ez aurpegirik eman nola modu nabarmenean. Taldeak gero eta txikiagoa, nola ari den bakantzen talde hori. Erdira etorri da. Bera Quintana gondo sartu nahi du. Quintana bera burura joaten. Aurrea Nairo Quintanak. Hor dator aurrera, baina Tintxostik hartu du burua eta Nairo Quintana beraren gana gerturatzen. Bueno, zirte da San Fermin. Basil Kirilenka. Aldea gainean. Aldea hor dakar Beñatek. Liderra ja da gurpilan sartu zaio. Baina eta erritmoa bizitzen. Zera begiratzen du. Nairoren keinuren bat ikusi nahi zuen. Nairo bere gurpilera. Baina eta erritmoa gogortzen. Turreko, baleseko etapa atorkigu, gogora. Baina eta izan zuen etapa izan zuen gora. Ez betzen harrapatu, hori txarra. Ere benetako mailan eman zuen. Erritmoa gogortzen ari da, gogortzen. Beira Nairo eskuinetik, ezkerretik, Katuxakoak. Dani Moreno. Eta Kiakowski, Nairoren gurpila. Eta Purito ere bai, hortxe. Purito ere bai. Beñatin Txasti, Nairo Quintana, Purito Rodríguez. Henao, Kiakowski. Maika atzeraxago. Molema. Simon Yates uste du. Erne. Nairo Quintana. Erne Puritorekin hor. Erne Purito Dani Moreno dira hor. Movistar hor dago, Katuxako bi. Sergio Luis Henao Kolombiara, Kiakowski ondoren. Astanako eskarponi da. Nairo horpegi emana. Hor gurpila mesede gutxi dauka, oso aita pikoa. Abiedura motelean doaz. Erritmo aldaketa bat behar luke Nairo, eta pakaraipena lehiatzeko aukera izateko. Erne Naurekin. Horna Sergio Luis Henao. Purito atzetik, Quintana ondoren. Kolombiarraren bila Joaquin Rodríguez eta beste kolombiarra Puritoren gurpilean. Kiakowski laugarren. Sergio Luis Henao Euskal Herriko itzulian Bizkaiko etapa irabaztako da. Lejanan irabazi zuen, Betankur menderatuta, igotzaileona da Henao. Hiru eskalatzaile txiki eta bizi. Joaquin. Tarte
tarte egiten ari dira, Fermin, tarte egiten ari dira. Bi kolombiar eta kataluniar bat, Antiguako maldatzarretan lasterketa buruan. Eta oraindik gogor negotzeko daukate, Gogor negotzeko dago oraindik. Sergio Luis Henao. Erritmo aldatzen ausartu den lehena. Sergio Luis Henao, Usabiaga, banao. Txalotzeko, bai. Nagusirako dago Sergio Luis Henao. Bera buruan, Purito eta Quintana, atzerago Kiakowski. Hiru gizo lasterketa buruan Henao, Purito eta Quintana. Hemen atzeko taldetxoa. Samuel, Molema, Kiakowski, Maika, Samuel, Joni Zairre, Molema, Angarderen, Gilbert, Rui Costa, Guillermot, Mikel Nieve, Beñat, Kirienka, Toni Martin, Tindu Moran ere bai. Pero gaizki, Fermin, pero gaizki. Ziutxu dau. Baina lasterketa jokatzen ari dira orain buruan. 3 txirrindulari, Henao, Quintana eta Purito. Erne Purito 2011an lortu zuen garaipena berritu dezake eta. Hemen duzu lasterketa burua. Hor azkarrena Purito da. Ondoen ezagutzen duen ere bai, oroitzapenik onenak dituen ere bai, beraz Erne Puritorekin gaur ere. Bai, eta antzeko egoeretan zakur zaharra hemen Purito da. Eskolarik handiena duena Purito da. Besteak gazteak dira. Favoritoa pronostikoa betetzen ari da Nairo Quintana eta ustekabeko pozgarria Sergio Luis Henao da, Fermin. Oso lasterketa gutxi gorritu du. Lehen urtean arazoari lotuta ibilitzen, baina begira zen maila duen Sky taldeko kolombiarrak. Skyk esan zuen Mikel Nieve izango zela taldeburu Euskal Herriko itzulian, azken orduan Sergio Luis Henao etorri, Leitzarra alergiekin edo gorabera batzuekin dabilela eta begira nola ari den erantzuten Henao kolombiarra. Joaquín Rodríguez kataluniarra bi kolombiarrekin lasterketa buruan orain urrena itzulia Zumarragara llegatu zenean ibilbide honekin txea llegatu zen eta gizona nagusitu zen Katutxako gizona bitan zen azkarrena hauzen garaipenik ez du ia urtea pasatxoran ama garaipenik gabe Joaquín Rodríguez ez ia Kataluniako bolta irabazi zuen Kataluniako bolta besterik ez zen irabaziaz hemen lor dezake aurrenekoa denboraldiko lehena Joaquín Rodríguezek Henao ere ez dauka garaipenik Kopi Bartali egin du polik ibilida Kopi Bartalin Nairo Quintana bai, Nairo Quintana palma esa estunien dauta urtean. Purito horna jarri da. Errele horren bat eskatuko du orain. Gero babesetik aurrera egiteko. Errele horren bat eskatzen ari da. Ukal ondoarekin begira bere gurpila zaindu nahi dute. Ara. Ez da gustora Joaquin. Favore izateak hori dakar. Bi kolombiarra gurpilan ditu eta pasatzeko asmorik ez. Baina pasako dira, hor bihurgunean. Ia zein nagusitzen den. Eta ia zenbateko tartea izaten den. Maika eta Kiakowski atzetik. Eskaiko Henao, itzulean etapa irabaztakoa da. Lekuen hartu orain Rodríguezek, bigarren postua. Henao aurpegi ematen, Purito hartuko di aurrea. Fermin. Hor da Joaquin. Purito! Bigarren ezkarraian honemeste Zumarragan, Joaquín Rodríguez irabazle. Bigarren Henao, hirugarren Quintana. Kiakowski. Eta Michal Kiakowski Maikarekin, Eskarponirekin eta Samuel Sánchezekin. BMC-koa Samuel. Samuel ondo, Fermin. Samuel ez nuenik asko uste. Orain Gilbert elmugan. Zatibo Pino. Eta Mikel Nieve ondoren taldetxo batean. Nieve Kirienka. Toni Martin Dumolin. Toni Martin ere bai. Tondi Muran ere bai. Luis León Sánchez. Eta Beñat Intxausti ere hortxe. Mikel Nieveren taldetxoan. Kirienkarekin batera. Zarago.
Orema. Purito, Fermin. Gutxi korritu, baina sasoiko dago. Eta zeiletik etorri da, zeiletik etorritako batek hemen... Iaz, bai, iaz. Zeiletik etorri da betan, Rui Costa, horrenko eta panikara garria harrapatu zen. Purito hemen, etapa irabazle beste behin Zumarragan. Beraz, pentsa ze egun Katusharentzat. Sheldepris, Kristofek, denboraldik 11. garaipena, eta Euskal Herriko itzulian, astea, larun batean hasi bazen hasi. Hemen duzu Puritoren garaipena. Joaquin Rodríguezentzat itzuliko 3. etapa, Henao 2. eta Quintana 3. eta 3. geratu dira, sailkapen nagusika aurreneko 3 postuetan. Lider Eskaikoa izango da, postuen arabera. Eskaikoari dagokiola, Sergio Luisena hori, Maiotoria. Hemen etapa sailkapena, 7 segundo. Azpira, Kiakowski, Maika, Escarponi eta Samuel. 10 segundora. Simon Yates, Simon Espilak, Van Garderen. Ena 29. postuan dago sailkapen nagusian, 42. postuan dago urrena Nairo Quintana. Antiguak egin duela Usaiaga. Aurreneko Alexea utzi du Antiguak. Eta nabarmen ikusita ze 3 gizon diren gizonik indartzen. Sailkapen nagusia aurreneko 10 postuetan. 3 lagun denbora berean. Henao, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana. Dira lau gizon, Kiakowski, Samuel, Maika eta Escarponi. Ondoren 10 segundora. Moreno, Piermo eta Van Garderen. Eta orain gauza dauden bezala egon da, Fermin, orain gaurkoa bezalako erasoak ez dira nahiko izango 3 horien artean diferentzik izateko. Erasoak iraupena beharko du, eta horretarako hurrengo aukera, batez ere aukera, bihar arraten gora izango du gizonik indartsuenak. Biharko mendatea. Denarentzat egokiago da, Puritorentzat baina, Usadiaga, ostiralekoa, bainako helmuga. Puritorentzat egokiagoa da. Eta gaur Henao ere oso maila honean ikusi dugu, haiak izango duen oso antzeko amairarekin. Oso maila honean. Gangurenen gogoan izango dut horren erritmo aldaketa aipagarria. Berak, zeinek jozu berak egin zuen. Hor 3 horien artean oso lehia estu izango da. Eta horregatik oso hor antzeratxo egin dezaketa. 3 ere esango nuke. Baina hori ondo moldatzen da, hor behar bada Puritok izan ditazke arazo gehiago indar horekatze horretan eta ez delak baino ondo moldatzen, baina ibilbidea bera oso da, egokia berentzat, esplosiboa da. Izan ibilbiderik egokiena Puritorentzat, erlojuaren kontrako izateko. Aimar eta Gorka Izeguirren mugartu dira talde txorretan. Ez, lasterketa oso polita gelditu da. 3 horien artean, edozein atzen utzi nahi duela ere, sekulako lanak izango ditu. Eta iraupena ezinbesteko izango da. Ez eraso bakarrik, iraupena eman beharko zaio aurkari menderatu. Joaquin Rodríguez zen estreinaldiko garaipena izan da Zumarragakoa. Urte bete pasa egin du irabazi gabe Joaquin Rodríguezek, gogoretu etxeko lasterketa irabazi zuela Kataluniako bolta. Bertan etapa bat, irabazitzen aurrena eta gero sailkapen nagusia lortu zuen Joaquin Rodríguezek. Itzulian izan Joaquin Rodríguez, Euskal Herrian bai, Donostian, ikusi genuen podiumean. 3. postuan bukatzen klasikoa.
Katuxa ondo. Movistarrek lan ondo egin du, baina baita Katuxak ere. Katuxakoek ere hor, 5 lagun izan dituzte zenbait unetan, eta 5 izan dituztenerako hor bazen zerbait. Eta argitu dira. Zabantzak argitu dira. Katuxak astea da nama. Izarra ambiziosorekin irabazi, Flandria irabazi ondoren Kristofekin, gaur Schelle-Pris irabazi du berriz ere Kristofekin, eta hemen jarraipena eman die Joaquin Rodríguezek itzuliko 3. etapa irabazita. Podiumeko postuetan Henao, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana. Ere maillot horiarekin ibilitakoa da Sergio Luis Henao Euskal Herriko itzulian. Arejanan irabazi zuen Henao etapa. Arejanan Betankur errekidea mendegatu zen egun hartan Henao. Eta uste dut, Henaoren ezagutza gertuko orduan txizan genuelako Henao izeneko gazte bat bazela bai bagenekien postunak egiten ari zela, baina bertatik bertat ezagutu bena, egun hartan Sergio Luis Henao. Orain 2 urte, Quintana itzuli irabazi eta podiumean amaitu zuen. Sergio Luis Henao, Euskal Herriko itzulia. Ia urte osoa bezalaxe, itzuli hura Kolonbiarna izan zen. Arraten, 2. izan zen, Sergio Luis Henao, 2 segundora. Bihar dute Arrateko helmuga. Bai, eta 3 gizon horien artean oso lehia egoskorra aurre ikusten du. Edo zeini, kosta egingo zaio aldamenekoa menderatzea. Eta Nairo Quintanari berari ere bai, uste dut, behar bada 3 uretan, biharko mendateari etekinik onena berak atera diezaiokela, baina latz jo beharko du, latz jo beharko. Horen begira, Inés Usabiaga, Henao, behasengo errojupekoan galdu zuen maillota, Toni Martinek irabazi errojupekoa, Quintanak 40 segundo sartu zizkion errojupekoan Sergio Luis Henao. Egia esan, Quintanak egun hartan ikaragarri egin zuen. Bere bizitzako errojupekoa egin zuen. Podiumen esan zela, Henao 3. geratu zen. Segundo bategatik Espilak menderatu zuen segundo bategatik Henao. Gana Porte eta Henao izan baitzituen behasengo podiumak itzuliaren amaieran orain 2 urte. Zumarragan etapa ikusi dugu, beste behin Usabiaga eta Zumarragako etapari antiguak ematen dio gatza eta piperra, emango ez dio alako malatzarrak. Dagoen lekuan egon da gainera. Bai. Aurrera, Alfonso. Gurekin dugu gaurko garailea, Purito Rodríguez, zapatak lotzen ari da, eta orain egunga gurekin. Bueno, Purito, primera victoria de la temporada en un sitio donde conoces muy bien, donde ya conseguiste la victoria en 2011. Sí, la verdad que para mí es una victoria muy especial, porque ya sabéis que vengo en un periodo pues muy difícil para mí, en el cual lo he pasado francamente mal. Se me ha resistido muchísimo la victoria, parecía que habíamos entrado en un círculo de mala suerte y que ha sido muy difícil salir, y la verdad que la victoria de hoy ha sido pues eso, como si fuera mi primera victoria en profesionales, una carrera que, como bien dices, también fui capaz de ganar en 2011, aparte de forma parecida. Así que para mí es un poco revivir otra vez los inicios, y espero que esto sea pues el principio otra vez de no una buena racha, sino una racha normal, que era lo que venía acostumbrado a hacer. ¿Has tenido tus más y tus menos con los colombianos ahí al final? Sí, bueno, no son menos, yo también soy un poquito gitanillo como ellos, así que nos hemos entendido bien. Sabía que Quintana quizá era el más lento, entre Henao y él se llevan muy bien, y he visto que están intentando un poco pues llevarse el gato al agua, y bueno, pues a falta de 400 metros he hecho como si se me iba la bici para abrir un poco más la curva para no entrar primero, y la verdad que me ha salido de maravilla. Ahora quedáis tú y los dos colombianos con Henao de líder, mañana Arrate, luego Vaya. Tienes ahí una gran oportunidad para poder
ganar quizá esta vuelta. Pues ojalá, que te digo, yo ahora mismo me transformo en futbolista día a día y ahora mañana es otro día, así que veremos a ver. Ya te digo que voy a disfrutar muchísimo de esta victoria porque, como te he comentado, para mí vale mucho y bueno, pues mañana está claro que llevo las últimas 2 veces que he subido se me ha resistido la victoria, tanto en la Vuelta al País Vasco como en la Vuelta a España, así que quién sabe si mañana pues no da la campanada. Vale, gracias. Venga, a vosotros, gracias. Euskal Herriko itzulian 5. etapa irabazi du gaur. Saikapen nagusia ez du inoiz irabazi. Bai, Alfonso. Eta gurekin orain euskaldun bat, Mikel Landa, Astanako txirrindularia, Murgiakoa. Bueno, Mikel, lehenik eta bain, lehen egunean erorikoa izan zenuen. Ez dakit, nola zauden orain? Bueno, gaur nahiko ondo aurkitu naiz, nahiz eta azkenengo igoera horretan kokapena oso garrantzitsua izan, eta igual nuen guztia esen batea, baina bueno, posik nago, ez daukat ezer larririk erorketa horren ondoren, eta bueno, ikusiko dugu egunez egun nola iritsi gaitezken. Gaur protagonista izan zarete besterarekin? Bai, gaur esaldia iristeko aukera zegoen, eta bueno, gure korredorik indartsuena kasu hauetan bestra da. Eta bueno, galdatu beharra dago, urteko gorra izaten ari da zuentzat, Astanako txirrindularientzat. Bai, pizkat estra deportibo arlo horretan, pizkat ezberdina, pizkat neketsua guretzat baita, baina bueno, espero dugu alik eta laiztarren bukatzea eta ondo bukatzea. Vale, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Astanakoa, Murgiarra, Bai, Landa, bai Alfonso. eta orain beste euskaldun bat, Peña Tintxosti gaur lan eskerra egin du Antiongora, Nairo Quintanaren-tzat. Bueno, Beñat, lan ikusgarria egin duzu, baina ezin izan da sareak jaso, garaipenarekin. Bueno, apurka joan behar da, ez da, nik uste gaur Nairok, bueno, Aipurito Quintanarekin horregote aurrean, holako igora batean, garrantzitsu dela, biharko egunari bera nik uste pixkatu goteko gula berarentzako, eta bueno, importantea da hor mantetxa, taldeak lan bikainak egin dut gustora. Hori da, Movistarrentzat, Nairo Quintanarentzat, nahi zuen moduan iritsi da karrera arratera? Bai, nik uste zinu beto, ez da, momentu aurrean dago, erreri batzuei segundu batzuk sartuz gainera usteot, eta bueno, guretzako biharko eguna nik uste beto bateko ladurkoa baino. Datozen egunetan zein zanelik gakoa, klabea, ze etapa izan leke? Bueno, egunetik egunera joan behar da, egun guztia dira garrantzitsuak, egia esan Kiako zupinda horre nahiko hurbil generalean erloju gara begira ezin gara egon, eta bueno, bi hartik aurrera aleginduko gara denpoa zartzera. Eskerrik asko talde. Sando. Nairo Quintanaren aldamenean gehien iranduen taldekidea, Peña Tintxosti. Hemen duzu errepikatuta Antiguako igoeran Henao Purito eta Nairo Quintana eta horratzean, hemen Talanski, ara hemen Andrew Talanski. Handi hartu du, baina nahiko ari da egiten. Estatu Batuarra, etapa bukatzearekin. Yates, Dani Moreno, Pinot. Banaka denak. Bai López ere bai. Mikel Nieve hemen. Ez dena, entzierroan abarka bezala. Bai, Irienka, aurrera Alfonso. Gurekin dago Omar Fraile, irudiak ikusten ari da. Oso posi dago gaur, egin duen etaparekin, bueno, Omar, hoy también etapón y has logrado otro premio, que es el directo de la montaña. Sí, la verdad que ya dije que hoy también tenía ganas de poder estar en la fuga y la verdad que he salido con buenas piernas y había que intentarlo. La verdad que al final hemos tenido muchísimo viento de cara y nos ha perjudicado muchísimo, de hecho hemos acumulado mucha fatiga, pero bueno, hemos ido pasando todos los pasos de montaña y ido cogiendo todos los puntos y bueno, pues al final hasta donde hemos llegado. Eso, os ha marchado Vestre y no habéis podido enlazar con él tú y tu compañero García, ¿no? Sí, la verdad que iba muy fuerte y se ha notado. Al final yo ya simplemente quería coger los puntos que me quedaban, entonces he preferido marcar mi ritmo, se ha quedado aquí conmigo que tengo que agradecerle, me ha ido marcando un paso y bueno, luego ya hemos pasado el puerto, cogió segundo y bueno, pues nos venía muy bien y hasta al final ya no podía seguirle y si lo intentaba iba a hundirme ya más.
Y a partir de ahora, ¿qué objetivo te marcas? Bueno, de momento tenemos el mayor de la montaña y el de las metas volantes también he conseguido final de rebote. Así que bueno, vamos a ver cómo recuperamos, cómo van los días y bueno, quedan 2 días para luchar. Y, no sé, veremos a ver si vamos a estar en fuga o ya no hay más. Vale, pues muchas gracias, ánimo. Eskerrik asko. Bi egun geratzen dira, badazpadako ordea. Geratzen diren eraztira, badazpadakoak eta... Duenari eusten lan izango du Frailek. Hemen podiumean 35 urteko Kataluniarra, Joaquín Rodríguez. Maiatzean beteko ditu, 36. Zako zaharra, zakotxeria egin duen. Bai. Jakituria zertarako balio izaten duen hor erakutsi. Asko 36 urterekin ez dute hori guzti ikasten, baina honek bai. Pero gainera, bera gaitortu. Bera gaitortu, bai kauna. Baina han esan dugu, berak azkeneko beste erreleboren bat eskatuko ziela bestei. Bestela azken kilometroan aurrena jartzen denak ezin du buruan dena egin, atzekoak ere gainean eta bestei erreferentzia erakutsi. Beraz, berak eskatu die, zuzengune batean erreleboa ez diot eman, baina gero egin du zakurkeria eta hartara lortu du beste gaurre hartzea. Berak, babesetik abiatu nahi behizuen esprinta, ala dagokiolako irabazi nahi duenari. Eta hori, modu batean ez bada bestean lortu du eta hori da, esperientzia behar bezala baliatzea garaipena da. Ordu ze berriz ere etapa sailkapena, Katusha, etapa irabazle. Nemestez Katushak Puritoren garaipenarekin 16 ditu. 16. Metrozietik zek, 17 eskaik, eta orain 16 garaipenekin agaira Katusha 3. postua. Purito enao eta Nairo Quintana. Aralar, aurrez aurre. Eta bihar Arrate. Bihar Arrateko etapa 7. ailegatuko da itzulia. Bueno, Euskal Bizikletarekin bat egiten ezkeraztik. 7. ailegari izango du bihar itzuliak Arratera. Eta pederatia ezkeraztik, gutxi egin gabe. Ailegatzen ari da Arratera. Contador, Samuel Irualdiz, Quintana eta Puels izan dira etapa irabazle. Wouter Puels, eskaikoa, enao da, Maillot Horiarekin Zumarragako podiumean. Eta Maillot Horiarekin egin zuen 2013ko itzulian Arrateko etapa mutilonek. Eta eutxi egin zion Maillotari, 2 segundora sartu zen Arrateko helmugan. Naiz eta azken errojupekoa Maillota erantzi beharra izan zuen. Quintana errekideak entzuzio Maillot Horia, Sergio Luisen Auri. Vamos con una nueva lucha de cava. Ahí está el Maillot amarillo, Joan Andrea Sergio Maillot Horia, líder berri Euskal Herriko itzuliane. Arraten etapa garaipena Euskal Herriko itzuliko sailkapen nagusiarekin uztartutakoak 3 dira. Kontadorre, 2009an Arraten irabazi zuen eta gero nagusian bera izan zen. Aurrena eta beste biak Samuel eta Nairo Quintana. Samuelek 3 aldiz irabazi du Arratean, baina aurrena irabazi zuenean Hornerrek lortu zuen itzulia irabaztea. 2. irabazi zuenean Samuelek Klodenek irabazi zuen itzulia. 2. Arrateko etapa eta nagusia uztartu zituen Asturiarrak.